Gaur Patroirik onenaren sarian Aranberrirentzat 3 puntu, Eneko Bilbaorentzat 2, Iban Gomezentzat 1. Eta zelkapena errepasatuko dugu bizkor-bizkor. Patroien zelkapenean Amunarrizek 15 ditu, Jimenok 9, Gorka Aranberrik 8. Eta zelkapen nagusian Jaun Andreok, gaur segundo bat eta 74 hori izan da diferentzia, 2 segundutik bera beraz, hori 12ra, Kaiku 4. 13ra, eta Hondarribia hortxe ibili da hurbil, baina bigarren. Ia 2 segundora, Francis González Etxabarri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Antxonek esan digu, bihotzekoak emateko moduko bukaera. Bai, hala da, ikusi dugu estropada guztia oso berdindu da joan dela. Beti estropada barruan sartu gara, hor egon gara, eta azkenean, ikusi dugu, gu lan bikaina egin dugu, baino Bermeok ere hala egin dugu, eta merezimendu oso estropada irabazi du, eta zorionak Bermeotar guztiei. Uretan lan bikaina egin duzue, eta Lehorrean ere zaleek lan bikaina egin dute, Bai, zaleek nik uste dut antolakuntzak ere ikusi dugu sekulako estropada atera dela, txandak ere, kirol atletik ere nahiko lehiatuak izan dira guztiak, eta nik uste dut dena bikaina atera dela. Konforme ikusten zaitut bigarren toki honekin, baina egia dena da, liga aurrera doala, estropada geroz eta gutxiago gelditzen dirala, eta aldea ez dozuela murrizten, Urdaibairekiko. Hala da, ez bagenekien oso zaila dela, badakigu oso talde handia, gainera burruka egiten dutela estropada guztietan, eta puntu gutxi galtzen dituztela, baina hor gaude, burruka ematen, eta bizka despitatzen badira hor egongo gara aurreatzeko. Batzuek baietz esan didate, beste batzuek ezetz, Kontxan pentsatzen ari zarete? Lehenengo ligan buru belarri, eta guandi, zita garrantzitsua gelditzen dira, bihar Ondarrora, datorren astean hor dugu beste estropada eder bat zarautzen, orduan momentuz ligan pentsatzen. Gozatu, Francis, eskerrik asko eta zorionak edo nola. Bale, eskerrik asko. Sari banaketaren momentua da, berehala, 7:25 Barakaldora joango gara, Euskal Kopa, Euskal Txapelketaren finala dugu, Atletik eta Alabesen artean, Euskal Telebistan zuzenean ikusiko duzuen neurketa hori, eta palmaresean gogoratu orain Bermeotarrek 6 garaipen dituztela, Hondarribiak 5, goitik, gero Donibaneko eta San Juan, bien artean 5, Donibaneko 3, San Juanek 2, eta hor dago datua. Ea, ez da beharrezkoa gaur, gauzak argitzeko, baina beti da lagungarri, teknologiak ematen digun irudia, bideo finisarekin, eta garbia izan da Bermeotarren garaipen. Ia treniru oso bat, begira, 6 tosta. Patroien zailkapenean esan dugu, Amunarriz 15 punturekin dela liderra, Jimenok 9 ditu, Aranberrik 8, gaur Aranberriri 3 eman dizkiote, eta badoa Joseba Amunarriz, eta berehala Bermeotarrak izango dira hortxe, bandera hartzeko, eta horixe izango da gaurko azken irudia. Luzez luze, Urdaibai izan da azkarrena lehenengoan, Urdaibai izan da azkarrena bigarrengoan, baita 3. ere, baina azken luzean, bizkorrena Hondarribia izan da, eta ia Hondarribiaren demoran Kaikuk egin du azken luze hori. Ez du gaina Kaikuk hori jo. Hondarribiaren azken luzea aparte izan da. Aparte izan da, 17 minutu, 18 minuturako, ia 40 paladan, asmatu egin dute erabat, norabidearekin, eta erakutsi du Ama Guadalupekoak, sasoi betean dago. Ibon horrezko txandan Urdaibai, Hondarribi hori eta Kaiku, ligako lau nagusiak, bigarren txandan, Zierbena San Juan Tiran Ondarroa. Hortxe ditugu. Ez da aldatu, zelkapen nagusian bezala, bihar ere, horrelaxe izango ditugu lehian. Kabo, San Pedro Astillero eta Ares, lehenengo txanda. Eta hemen 4. garaipenarekin Urdaibai, 123 puntu, Hondarribiak 119, Orilok 109, Kaikuk 80. Eta badoaz Bermeotarrak bandera hartzera. Eta banderaren irudiarekin agur esango dugu, esan bezala futbolaren garaia berehala dugulako. Hori momentu ederra, hor da Eneko Bilbao, berarentzat garaipen izugarria lehenengoa, hor da elastikoarekin, eta Ibon, irudi honekin joan beharrean gara, futbolaren txanda dugu eta estropada bikaina hemen Hondarribia. Dotorea ikusi dugu gaur ere ligan beste askotan bezala, azken unera arte erabaki ez dena, eta horixe da,
zaleak azkenean eskaintzen duena eta liga hau haundi egiten duena. Eta orantxe bandera astintzen ikusi nahi dugu, patroi gaztea, eskerrik asko, bihar Ondarroan izango gara. Gora trainero estropadak, zorionak bermeotarrei, eskerrik asko guztioi emanaldia jarraitzeagatik eta orain Barakaldoko La Cesarre futbol zelaitik, Atletik eta Alavesen arteko final handia izango duzue, ikusgai hor da, banderarekin bermeotarren patroia. Zorionak Bermeo, eskerrik asko eta ondo bizi. Ez da medikua, baina gure osasuna zaintzen du. Ez da ingeniaria, baina gure paisaia zaintzen du. Ez da irakaslea, baina gure kultura zaintzen du. Eta guztiek egiten dute uste baino askoz gehiago. Eusko Label elikagaiak ekoizten dituzte guretzat, zaporetsuak eta kalitatezkoak. Eusko Labela duten kalitate goreneko elikagaiak. Geureak. Arratsaldeon ikusentzule guztioi eta ongi etorri Barakaldoko La Cesarre futbol zelaitik agurtzen zaituztegu eta instante batean emango zaio hasiera Euskal Herriko txapelketaren finalari. Aurrez aurre Atletik eta Alaves bi talde hauek izan dira iaz ligako talde onenak euren arteko partiduetan Euskal Derbietan. Eta gaur biak hementxe ditugu Euskal Herriko txapelketa honen lehen edizioko finalean. Jokalariak dagoeneko berdegunean irudietan bi taldetako kapitainak Manu García eta Markel Susaeta. Aurrerakin baino lehen hortxe dituzue bi taldeen hamaikakoak Atletikekin. Hasiko gara, Arrizabalaga atean, defentsa lanetan lau gizon. Lekue, Bóveda, Laporte eta Saborit, zelai erdian beste lau gizon, Susaeta, Besga, San Jose eta Córdoba, aurrean, Raúl García eta punta-puntan Iñaki Williams. Hauxe beraz, Kuko Zigandak neorketa honetarako aurkeztutako hamaikakoa. Alabesan aldetik, atean Patxeko, atzeko lerroan, Bigarai, Alexis, Rodrigo Eli eta Héctor Hernández, pivote lanetan Manu García eta Guakaso, ezkerraldean Ibai Gómez, eskuinaldean Burgi eta aurrean Rubén Sobrino eta Cristian Santos. Hauxe beraz, Luis Zubeldiak plazaratutako hamaikakoa zuen irudien, eskuinaldean jokatuko du Atletikek, ezkerraldean Alavesek, beraz dena prest gaurko final honi, historiako Euskal Herriko txapelketaren lehen final hori hasiera emateko eta gurekin beti komentarista lanetan Juanan Larrañaga. Arratsaldeon, Juanan. Bai, arratsaldeon. Lagun arteko partidua, baina finala aste bat besterik ez, ligari hasiera emateko Atletikek ere tartean badu Europako beste partidu garrantzitsu bat, beraz garrantzitsua gaur ere final hau. Bai, nik uste lagun arteko partidua dela, baina zerbait berezia badauka horrek, ez? Da nik uste dut biak hartuko dutela partidua. Azkeneko partidua izango genuke Alabesentzako liga hasi baino lehenago. Atletikek partidua izango du, baina kompetizio badauka baita Europa Ligeko kompetizioa kanporaketa daukalako liga baino lehenago, eta oso ondo etorriko saiola, ez? Liverpool aurka jokatu eta gero atxena izan dute, entrenamentuak egin dituzte, eta benetan gaur partidua jokatzea ondo etorriko saio taldeari. Iruditzen zait lagun arteko partidua baino gehiago badela, txapelketa bate badela, kopa bat jokatzen da, eta ikusten da alde horretatik antenak serio hartuko dutela. Eta Xabi Ormazabal, atxaldeon, hortxe da gure lankidea, berdegunean bi jalkietatik oso gortu. Atxaldeon, Xabi? Arratsaldeon guztioi, nabari da bai txapelketa, ligako txapelketa hasteko aste bat bakarrik falta ez dela, hemen Arbaia nagusian giro ona, jendena ikotxo
etorri da, eta ikusten da neurketa hasieratik bai Kuko Ziganda, bai Luis Zubeldia zutik daudela jokalari aginduak emanez, txapelketa hasteko aste bakarra falta da, proba oso garrantzitsua da gaurkoa hemen, eta intentsitate handia hasieratik bi taldietan. Biak ere garaipenaren bila aipatu duzu Joanan, Atletikek hortxe duela Europa Ligako partida Panathinaikosen kontra, Bukaresteko Dinamoren kontra ere jokatu ditu bi partida. Esan dezakegu bere prestakuntza aurreratuagoa izango duela Alavesek baino. Bai, normalean bai, ez. Ja konpetitzen hasi da, bi partido jokatu ditu, kanporaketa bat aurrera atera du eta alde horretatik uste aurreratuta dagoela, askoz aurreratuago gainera. Eta gainera ez bakarrik hori, baizik eta aurrerapen horretan taldea berdina jarraitzen du, gazte batzu sartuta, Alavesek alderantziz entrenatzailea aldatu, jokalari berriak ekarri, horrek egontiken lan gehiago erainazten du, denbora gehiago behar du entrenatzaileak berak nahi duen hori taldeak aurrera eramateko, eta nik uste dut aurrera pausoa bakarrik ez konpetizioa, baizik eta bestela ere Atletik aurrerago dagoela Alaves baino. Ikusi behar hori zelaira eraman behar da, eta ikusiko du zelaian ala gertatzen den. Jokaldi horretan Rodrigo Elik min hartu du. Bai. Epaileak Atletiken aldeko falta adierazi du. Bi jokalariak egin dute salto, Raúl Garziak buruan hartu du kolpea eta Rodrigo Elik badiburi hankean, baina ez du arazorik izango jarraitzeko. Susaetaren erdiraketa, baloia area barrura, baloiak area barruan jarraitzen zuen, jaurtiketa oso urrutetik zuzenean Patxekoren eskuetara. Saboriten jaurtiketa izan da, alboko sake orain Atletiken alde. Benova, lehen minutu hauetan, hasiera honetan, Atletik nagusi, baloiaren jabetza oraingoz, berea da, baina partidu hasi besterik ez da egin. Laporteren falta, jauzi horretan lurrera bota du Ruben Sobrino. Laurterako luzatu du bere kontratua. Sobrinok Alavesekin hortxe ikusi dugu jokaldia. Beraz, horrengo laurtetan Ruben Sobrino Babazorroekin izango da. Wakaso, zelai erdian, Manu Garziarekin jokatuz, kapitainak atzera, Rodrigo Eli, hau ere beste laurterako fitxatu du Alavesek, ezkerraldetik Ibai Gomez, Atletikeko jokalari hoia. Baloia Hector Emandionen erdiraketa behartua, kornerra izango da, partiduko lehen kornerra Alavesen alde. Ondo erasoaldia ezkerraldetik, Ibaik eta Hectorrek sortutako jokaldia. Ez dakit ba, ateko sake ez otezen hori, baina epailea bintzat. Valencia Caballerok Alavesen aldeko kornerra adierazi du. Partiduko lehena. Erdiraketa erdira, area txikian nagusi da Kepa Arrizabalaga, arazorik gabe. Eskuratu du baloia Ondarroarrak. Bueno, bizi-bizi hazia partidua, ez? Atletik bere falta izan du baloia area barruan sartzeko, falta horretatik ez aukera, baino bai baloia arriskutsuak etorri dira. Alavesek eskeneko jokaldion bat antolatu eta korner bat atera du. Ikusiko dugu gero zer ritmo hartzen duen partiduak. Abertzen esartzen dion ritmo biziagoa, egia da, ondikan ere, normalean komentatu guna atikan Atletik pixka bat ritmo gehiago sartzeko aukera izango du. Alavesek gutxiago, baina aber nola moldatzen den. Esan behar, gaurko arauen artean, bitaldek une oro, lehen taldeko 7 jokalari eduki behar dituzte berdegunean, eta argi da, hori bitaldek ederki betetzen dutela, aldaketak egiteko, 3 aldaketa bikoitza egin dezakete, beraz guztira talde bakoitzak gehienez 6. Burgi, eskuinaldetik jokaldi eginez, erdiratzen saiatu da, kornerra izango da, baloia Saboritek urrundu du, bigarren kornerra, Gasteiztarren alde. Zupa ipatu bezala Juanan bizi-bizi, dagoeneko bi korner, jaurtiketak ere ikusi ditugu Atletiken aldetik. Ibai Gomez, kornerra ateratzeko pres. Ondo Santutxoarra, Zurigorriek baloi hori urrundu nahian eta berriro area barruan nagusi da Kepa Arrizabalaga, azkar atera du eskuinaldera. Atezain Bizkaitarrak, lekue atzean utzi du
aurkari bat. Jokalari bilbotarrak hor falta adirazi du. Hernaniko epaileak, Alexisen falta. Gaur atzeko lerroan Alexis eta Rodrigo Eli. Jarri ditu Luis Zubeldiak. Gogoan izan Laguardia oraindik lesionatuta dala. Laster sendatzen den Alavesen atzelaria, kornerra orain, baina bestaldean, Atletiken alde. Gutza hundia da hor, baloi errez batean. Atezainari ematean nahi izan dio buruarekin eta gaizki jodu Hektorrek eta kornerra. Atleti olako aukerak ematen balima zizkio. Ez du alde batera usten, ez aprobetxatzen ditu, zergatik goitikan talde indartzua delako. Hor ikusten da, arrisku asko sortzen dutela eta benetan argi bili behar dalako jokaldiekin. Kornerra, Susa eta gatera du, baloia loratua, buruz. Urrundu dute, Babazorroek, Hektor. Realeko jokalaria aurten utzita Alavesen jokatuko du, hortxe da. Hektor Hernández. Garbi dagoena da hemen intensia handiko partidu bat ikusiko dugula, ez? Ja ikusi dugu dana indartzu, dana baloia ez daukanean baloiaren inguru horretan presio handia sortzen, taldea bat eginda jokatzen, bate kontrol txarren bat egite bali madu, aurkaria bela iristen da, horrek esan nahi du, ja liga gertu dagoela, taldeak ja biziago daude, askarago jokatzen ari dira, eta horrek intensia puntu bat emango dio partiduari, hori ona izaten da. Iñaki Williams, ezker galetik, ondoan du Alexis. Williams jarritzen du baloiarekin. Joko aldatuz, eskuinaldera. Lekue. Susa eta jokaldi egin nahian falta. Marrazainak altxadu bere banderatxoa, falta Atletiken alde. Esan duzu, partida gogorra izango dela, azkenean bi taldeek duten guztia emango dutela, baina prestigioare jokoan da, ohorea. Euskal Herriko lehen txapelketa. Ez dakigu, betirako geratuko den mintzat asmoa hori da, eta aurrena irabaztea ere beti badu da bere garrantzia. Beti hasierak eta ez dira errezak izaten, eta bueno, nik usten dut garrantzita izango dela honen jarrepen bat izatea, ez hor gelditzea, eta alde horretatik hori bultzatu beharra dago, ez? Bultzatu beharra, eta iazko demoraldia oso ona izan denaren seinale Euskal Talde, bost Euskal Talde, beraz urte historikoa izan da aurreko demoraldia. Zoritxarrez, lau ditugu aurten, Osasunak maila galdu zuen iaz, baina lau izatea ere ez da ez makala. Marka ona, lau Euskal Talde izango ditugu aurtengo demoraldian, gorengo mailan, eta seguruenik bigarren edizioa eta edizio gehiago izango ditugu horrengo urteetan Euskal Herriko txapelketanen edizioak. Aurrena, gaurko hau. Eta ikusi, lehen esaten genuen hau lagun arteko partida baino gehiago zela, eta hasierako minutuetan hitz egiteagatik Raúl Garziari txartel horia erakutsi dio epaileak. Azkenean epaileak ikusten du, ondira horre zelai erdi horretan, da sarrera batzuek eta bar, da iruditzen zait alde horretatik nahiago du lehenengo txartel horrekin, pixkat jendea baretzea, lasaiago hartzea, zergatik benetan, bestela hau izango da falta askorekin, partioa gogortuko da, ez zaio inorrik komeni, eta gutxiego, bai Alaves eta bai Atletik partioa gogortzea, horrek sarrera gogorrak hartzea bali ditu, arazoak, lesioak eta bar, eta intensia puntu bat eukitzea ondo dago, baina neurri hartu behar da, ez? Eta horra paliak egin dena da, pixkat animoak baretzeko txartela atera, ez? Behintzat, partida kontrolpean edukitzeko. Bai. Eta jokalariek jakin dezaten, epailea serio dabilela bere lana egiten. Rodrigo Eli, Hektorrekin jokatuz. Hektorrek atzera, Eli brasildarrak luze. Sobrino, Santos, baloia Raúl Garziari, Ibairi etorri zaio honek galdu egin du, eta falta. Jokalditik oso gertu Daniel Palencia Caballero,
Orain arte bintzat epailea ondo. Berriro jokaldi harripikaturik Lurrera San Jose. Eta bitan pentsatu gabe epaileak falta adierazi du. Jokoan da baloia. Bezgak bestaldera. Bobeda. Lekuerekin jokatuz, Lekuek atzera berriro baloia Bobedari. Ondo kokatuta Alabeseko jokalariak atzean. Kepa Arrizabalaga. Berriro, Bobedarekin jokatuz. Ondo handu San Jose. Cristian Santos, presioa ginez. Ondo, presioa ondo. Alabesek egiten duena, atzeko lerroa oso aurreratuta jokatuz. Presio horretan zelai erdiai lagunduz, eta momentuz gauzak ondo egiten ari da, ez? Hor, arazoa etorriko da, bueno, lerroain aurreratuta jokatuta, gero olako baloiak sartzea, ez? Rodrigo Eli, Williamsen gainean, erasoan jarritzen du Atletikek, erdiraketa area barrura, eta jokaldi arriskutsua Raúl Garziarena, Héctor Hernández Jodio, Héctor Hernández Lurrean da Alabeseko atzelaria. Bai, jo egin du, egia da, berak etuela nahi hori, baloiaren bila joan dela, baina... Atzelaria bertan zuen. Bai, atzelaria buruakin urrundu du, eta... Bueno, zorionez ez da ezertxo ere gertatu, berriro zutik da Héctor Hernández, irudietan Valladoliden jaiotako jokalaria, bete-betean gainea, azze ostika da mandion. Aurreko jokaldia, Williams, baloia Eli kendu dio, eta horrengo erdiraketan izandako jokaldia, hortxe ikusten duzue. Luis Zubeldia, entrenatzaile argentinarra, Pellegrinoren lekuan sekulako demoraldi egin zuen Mauricio Pellegrinok iazko demoraldian Errege Kopako finala ere jokatu zuen taldeak 8. ligan. Eta horrexegatik da, egindako demoraldiarengatik gaur hemen Euskal Herriko txapelketaren finalean. Aurrean Atletik guztira 17 puntu lortu zituen Euskal Derbietan. Alabesek 12. Williamsek ondo eskuinaldera. Raúl Garziaren erdiraketa, kornerra izango da bigarren Atletiken alde. Halako jokaldietan min egin dezake Atletikek, kontraerasoan. Horra Alexisen utza hundia egon da zelai erdi horretan, Baloia aurkariari eman dio, bularrarekin, hemen elegante izatea hori izaten da hori, bularrarekin emango dio, eta ondo gerituko naiz, azkenean sekulako hankasartzea egiten duzu, zergatik Atletiki baloia eman diozu, eta hortikan aurrera aukera sortzen dizu, zergatik baloi geldian Atleti oso arriskutsua da, eta benetan aukera horiek balin baditu, pizkaleno pizka beranduago, izango du baloi bat. Halako jokaldietan iritsi dira Atletiken jokaldi arriskutsuenak. Hirugarren kornerra Bizkaitarren alde. Baloia penalti puntura, arrisku area barruan, jaurtik eta Zaboritena izan da azkena. Atzelariek baloi hori urruntzea lortu dute. Alboko sakea. Azkenean dezen oso Alabes batez ere utzoiek egin dituenean taldeak bizka galduta gelditzen da, iruditzen zait talde horretatik hor badagoela zer mejoratzekoa. Erabaki txarrak hartu dituzte pare bai jokalarik eta horrek talde arazoetan sartu du, eta ikasi beharko dute hori dela egin behar. Entrenatzaileak nik uste apuntatuko zuela, Atletikeko olako arazorik oso gutxitan eukitzen du, zergatik atzean da uz gutxi egiten taldea da. Nahiago du baloia goian ipintzea eta baloia askar bestaldean ipintzea. Horratzean arriskoak hartzea baino, eta iruditzen zait talde horretatik esperintzik gehiago ez dela, zango. Ondo jokaldi horretan Córdoba. Baloia bigarek kendu dio alboko sakea, baloia zurigorrientzat izango da esan behar, Alabesek iazko taldetik 9 jokalari galdu dituela. Ekarri beste 11 ekarri ditu eta gaur Sergio Fernandezek, kirol zuzendariak, esan digu agian beste aurrelari bat ere etorri daitekeela, arriskua Alabesen area barruan, Eli urrundu du baloi hori. Williams beti ere arriskua sortuz aurrelari bilbotarra, Zaborit. Baloia
Raúl Garziarentzat aurre hartu dio Alexisek, ea epaileak zer adierazten duen ateko sakea. Falta espalima da, kornerra da. Alexisek egin duena hor, baloia babestu nahi horretan. Beti lurrera juten dira jokalariak, ez lehenengo kontaktuan, ez egon faltarik, eta baloia berak ikut. Lehen hasi nahi esaten, agian Alabesek beste aurrelari bat ere ekarri dezakeela hurrengo egunetan. Aurrelariak baditu, Burgi, aurten fitxatutakoa, Santos, Rubén Sobrino, Ibai Gomez ere aurretik, Pedraza, jokalari asko, baina agian goleatzaile baten beharra ere badute. Hor bai, falta garbia Carlos Bigarairi egindakoa, ostiko latza mandio Saboritek, Carlos Bigarai. Faltak argiak egiten dituzte bai batak eta besteak, Bai, ez da dudarik. Hor, baloiaren bila junda, Bigarai lehen hau iritsi da, eta ostika da. Carlos Bigarai oso maila honean amaitu zuen joan den denboraldia. Kiko Femenia eta berak jokatu zuten eskuin alde horretatik. Erdiraketa, errematea Alexisena langa gainetik kanpora. Erdiraketa ona da, errematea berako bidean harrapatu du eta azkenean izan du ate aurrean ipini baloi hori, oso gora atera zaio, zergatik saltoa lehenago egin dazokan eta ja bera zetorren da. Batzuen aurkaririk ondoan, hor, Alexis Ruanok. Hemen garbi dagoena da, baloi geldi hori oso garrantzitsua izango dela bai batentzako eta bestentzako urtean zehar, ez? Joko aldetikan batez ere Alabesi gehiago kostatuko zaio nagusi izaten eta alde horretatik baloi geldiari garrantzi handia emango dio talde bat izango da iritsi zaite Alabes. Bigarai. Córdoba, ondoan du Burgi. San Jose, Raúl García. Motzean jokatuz Atletik, orain bai, pase luzea eskuinaldetik. Baloia atzera eta ies egin dio baloi horrek. Lekueri ateko sake izango da, hortxe zen marrazaina, gutxigatik, baina badirudi, bai. Baloiak ies egin diola atzelari bilbotarrari ateko sakea eta aurreko gaiarekin amaitzeko, lehen esan dugu agian Alabesek beste aurrelari bat fitxatu dezakeela hurrengo egunetan eta gaur jakin dugunez PAOK Dani Torres nahi omen du. Dani Torresen atzetik dabil Greziako PAOK taldea. Ikusi egin behar, hurrengo egunetan zer gertatzen den jokalari kolombiarrarekin. Bai, ondika movimentuak egongo dira. Iruditzen zaite irteerak, sarrerak, ondikan gehiago dira. Aurreko denboraldian ere egon ginen Alabes egiten eta egun batetik pare bat partidu egin genituen eta beti jokalari berri bat etortzen zen, ez? Eta hemen ere, aurten ere nik uste antzeko gertatuko dela, ez? Zergatik momentu honetan iruditzen zaite lehen urtean baino talde eskasago ez dugu esango, baino lehen urtean talde hobea zakola, ez? Aldaketa asko egon dira, aldaketa horietatik gainera asko jokatu duten jokalariak izan dira eta garrantzitsua gainera taldean izan diranak, ez? Eta hori nabarituko dute, Eta besteak beste, joan direnak, zuk aipatutako jokalari horiek, Fedal, Teo, Marcos Llorente, Edgar Diverson, haze denboraldi egin duten jokalari horiek aurreko sasoian, aurreko denboraldian, horiekin batera, Kiko Femeniak, Raúl Garziak, Tokerok eta Adrián Ortolak ere alde egin dute, beraz, bederatzi baja izan ditu udan Alabesek, esan bezala, fitxatutakoak 11 oraingoz, eta seguruenik hurrengo egunetan ere aterako dira bai albiste gehiago. Ez da baloia kanpora irten, Ibai. Aurrean bi jokalari ditu, Santutxo harrak jarraitzen du baloiarekin, Lekue, ez du ia lekurik. Ibai erdiratzea lortu du, Santos, eta kornerra, azze erdirak eta atera duen, Ibai Gomezek ia lekurik ez zuen, Santutxo harrak, eta gutxigatik ez du behar bezala arrematatu Cristian Santosek, kornerra beraz. Bai, hor jokaldi hona egin du, Inok ez duen uste horra atera du erdirak eta honba gainera. Harrapatu ditu denak pixka bat lokartuta, ez?
Raúl García korrundu du. Falta bai. Hectorrena okerrez banago. Hor, baloi irtera horretan. Falta garbi izen da, eta hor ikusten dugu jokaldi harripikaturik Ibairen erdiraketa hori ezkerrez. Zirekitu bat utzi diot, hori aprobetxatu, Bai. Halako jokaldietan jaioa da Ibai Gomez. Azken urtetan Atletiken, iaz, Alavesen lehen agintzuen. Eli, Wakaso oso gutxitan sartu da. Jokoan ganako jokalaria, Burgi, hau ere gutxitan ikusi dugu gaur. Wakaso berriro. Gainean zuen Besga. Elik Hectorri, Manu García. Kapitainak ezkerrez luze, Burgiren bila. Saboritek moztu du. Ruben Sobrino. Ezin izan du baloiarekin jarraitu. Mikel Besga, honek atzera. Bobeda, atzetik hasi behar berriro jokaldi antolatzen. Inigo Lekue. Golik ez. Oraingoz, La Cesarre futbolzelai honetan Euskal Herriko txapelketaren finalean Atletik ekuts, Alavés ekuts. Wakaso. Burgi, iaz Sportingen jokatu zuen. Badajozen jaiotako jokalariak, pasea Baiona. Ruben Sobrino gutxigatik ez da iritsi baloi horretara. Ederk ikusi du Sobrinoren posizioa Burgik, baina jokaldi horretan aurre hartu dio Sobrinori Kepa Arrizabalagak. Bai, pasea zoragarria izan da. Etzen erreza hor betikaen baloi zirekitu horri ikustea. Baloi hon bat ipini joa gaina neurrian. Arraro izan da eskutea benetan baloi horren bila, ez? Atesaina atera dan bezala, berak atesaina ikusi dunea ateratzen atzera pixka bat egin duela. Eta hor gelditu dela gola aukera bat ezerrezean, ez? Eta iruditu zait Burgik hori ondo ikusten du, ondo egiten du. Sportingen egontzanean ere ikusten dut hori izan zela gauzarik onena berea, ez? Gorabera handiko jokalaria da, egun onak izan dituena eta gaine egun horietan harrapatzea bali maduzu zure aurrean sufritzen duzu, baina gorabera asko izaten ditu. Ez demoraldian zer baizik eta partiduan ere bai. Tarteka desagertzen den horietako. Bai. Baina maila handikoa, ezin ahaztu, Real Madrileko arrobitik datorrela. Nik usten dut salto baina salto egiteatik bakarrik, konpromisoa ez baloia ikutzeko, ez? Iruditzen gauza horiek, maila hauetan behar dituzu gauza horiek. Eta horiek espalin baduzkatzu, Real Madrideko jokalari bat izan zea, eta derrigorrez behar duzu, ez? Wakaso katzera, Eli, joan den demoraldi erdian ekarri zuen Alavesek Milanetik, bigarren zatia egin zuen Alavesen, poliki, bere postua ere eskuratzea lortu zuen, eta aurten Alavesek hurrengo 4 denboraldietarako fitxatu du. Saboritek atzera, ez zuen inguruan jokalari taldekiderik libre ikusten. Besgak atzera, Bobeda. San Jose, ondo presioa ginez Alaveseko jokalariak, gero eta hobeto erosoago Zubeldiaren taldea. Alexisek, baloi arriskutsua galdu du Raúl Garcíak. Aurrean kendu dio, ondo Bigarai, Erne Azkar. Erantzun du Carlos Bigaraik. Eta alboko sake izango da. Nahiko motel, jokaldi horretan berriro Alexis Ruano. Bai, ez dakit bat ematek esan ote dion bakarri zegoeniko lakorik, eta baina kontrola egiterako orduan jendea gerturatu egiten da. Hemen segundotxoa nahikoa da, galtzen dezuna, gero aurkaria gainera tortzen zaizu, ez dizuzten jokatzen. Eta hori Alexisek badaki, ez da lehenengo aldia eta lehenengo partidua. Esperientzia handiko jokalaria da. Talde askotan ibilitakoa, hau du bigarrena Alavesen. Eta badaki bai, lehen mailan jokatzea zer den. Laugarren kornerra, Atletiken alde. Susata kapitaina. Horre horiko izan da Mikel San Jose.
Mikel San Jose hori da, Alexisek egin izan duen borroka txortan eta epaiak ez du zalantzarik euki eta Alavesen aldeko falta adierazi du. Barruan ze gertatzen den, askotan aipatzen ditugu ez, hor barruko jokaldi horietan, zema falta egoten den, zema zea, baina arbitro batentzako ez da errez esaten. Zer ez den gertatuko, gertatuko. Denak ikustea eta dena pitatzea eta erabakia benetan txarra, saila da. Beno ba, nagusi berriro, talde zurigorria, baloia Williamsentzat, Urruti, Alexis. Bularrarekin baloia kontrolatu, Manu García ezkerrez. Ibairi eman dio, honek galdu. Horro balurrera, Guakasoren falta. Atzetikan egindako falta da. Baloia iristen dela iruditzen zai, baina atzetikan horiek oso arriskutsuak izaten dira eta falta argia da. Iñigo Cordobari egindako falta, batzutan ezkerrean, bestetan zelai erdian eskubialderar egiten du jokalari bilbotarrak. Hortzi ikusten dugu berriro, ikusi dugu Guakasoren falta. Susa eta baloiaren ondoan. Baita Cordoba bera ere. Estrategiako jokaldia ezin izan du loratu. Haze geldiketa egin duen Patxeko, jaurtiketa okerrez banago San Josek egin du. Aukera 28. minutuan Atletiken alde. Iruditzen hori prestatutakoa zenik, zergatik Susaetak ez duelako hori iruditzen zaite, gero ondo atera da, zergatik San Josek erremate hona egin duelako. Baina, bueno, Kukokin olako gauzak egingo ditu, estrategia ondo latzen duena da, Europa Ligako partiduetan ikusi dugu. Corner horretan Atletikek ez du arriskurik sortu baloia atzera. 28. minutuan iritsi da partiduko golaukera nabamenena. Gardiena San Josek izan duena, jokaldi horretan ere ipatu behar Fernando Patxekoren erantzuna. Jaurtik eta oso urrutitik egin nahi zuen Cordobak, ez du baloia behar bezala jo, eta horren kontrarasoan atera nahian Alaves, Burgi. Eskuinetik ezkerrera egin du Alaveseko jokalariak, durrean da falta. Baloia zuri ordinentzat, azkar atera dute Babazorroek, Guakaso. Bigara irekin jokatuz. Oso urruti jendea, atzean bakarrikan laguntzak, erdian eta aurrean oso urruti gelditu dira. Falta azkar atera dutelako eta horre Alavesek arazo handia dauzka, zelai erdi hori ondo pasatzeko eta Atletiko asko segustorago sentitzen da, asko sobeto kokatuta dagoela iruditzen zait. Baloia irteera ere bai, zergatik ez da, zelai erditik ez da baloia asko pasatzen behetik, goitik bai, goitik gehiena pasatzen ari dira, baina Atletik ez dauka arazorik alde horretatik, Williamsekin da Raul Garziarekin goian jokatze horrek, lasitasun puntu hori ematen dio, ezin danean behetik jokatu, gero goitik jokatzeko aukera hori. Williams eskuinaldetik, erdilak eta bai, baina inorentzatez, horreztu taldekiderik, Alavesen area barruan. Orain lasai asko, Carlos Bigarai. Basea tezainarentzat. Presioa eginez. Raul García nola urrundu du. Alavesen atezainak, Ruben Sobrino. Laporteria aurre hartu nahian, hor zangotra bat egin du. Atletiken atzelaria eta falta adierazi du epaileak. Valencia Caballero, berriro jokalditik gertu. Laporteri egindako falta. Garbi zangotra batu du atzetik. Ruben Sobrinok, hor jokalari azkarra da. Sobrino, baina ezin izan du jokaldi horretan atzean utzi. Emerick Laporte. Kepak jarriko du baloia jokoan, luze jokatuz. Raul García, ondo buruz, Alexis urrundu du baloi hori. Saborit. Saboritik atzera, Kepa, eta hortxe da Laporte. Azkar jokatu nahian Atletik, horreztu asmatu Saboritek, azken pase horrekin, Alexis. Lehen ordu erdian, Atletik ekuts, Alaves ekuts, Euskal Herriko txapelketaren final honetan,
Jokoskanpoko posizioa dirazi du epaileak, Marrazainak banderatxoa hatxata zuen. Dute Jokoskanporik ez dagoela, baloia hartu du, ematen zuen Jokoskanpoko jokaldia zela, baina ez atzelarien aurretik antzegoen, baloi bila jundenean. Esan bezala, golik ez. Euskal Herriko final honetan. Emakumezkoen Euskal Herriko txapelketaren finala, abuztuak 27an izango da Elgoibarren. Atletik eta Reala, aurrez aurre. Esan bezala, emakumezkoen finala, abuztuaren 27an izango da. Baloia, Babazorroentzat. Ez dute presarik. Hektorrek luze, Santosen bila. Ezin izan du Santosek baloi hori ikutu, berriro baloia. Zubeldiaren taldearentzat izango da. Tarteka zutik ere ikusten dugu. Zubeldia, baita Kuko Ziganda ere. Bere gizonei aginduak emanez. Wakaso. Gutxigatik ez du baloirik aldu. Hala ere, aurkariari eman dio. Kepa Arrizabalaga. Lehen aipatu dugu, Atletikek final honetan egoteko 17 puntu lortu dituela Euskal Derbietan, partidu bokarra galdu du. Noren kontra, Alabesen kontra. Mendizorrotzan galdu zuen, bat eta huts. Teok egindako golarekin eskuratu zituen 3 puntuak Alabesek. Baina aipatu bezala, 17 puntu Atletikek, Alabesek 12. Atletikek 5 partidu, 5 derbi irabazi ditu. Berdindu 2, galdu bakarra, lehen aipatutako Alabesen kontra. Alabesek berriz, 3 garaipen, 3 berdinketa eta 2 partidu galdu ditu. Euskal Derbietan 2 talde honenak izan ditugu. Atletik eta Alabes, horrezek ditugu. Biak ere hemen, Barakaldon, Lasesarren, Euskal Herriko txapelketaren finalean. Euskal jokoak gelditu eginda, ez? Lehenengo ordu erdia pasatu da. Ematen zuen Atletikek aurrera pauso bat eman eta ja partia dominatzen hasi eta ja bere eskura ekarri duela jokoa eta dena. Baina gain 5 minutu pasatu dira eta gauza gutxi ikusi dugu, ez? Talde bakoitza bere lan egiten, Alabes defensako laneran gehiago erasokoan baino. Atletiken nahi du, baina ez du lortzen zelai erdi hori ondo pasatzera. Eta zendete pixka bat gelditu egin dela partidua, ez? Bi taldeak oso ondo landuta daukatena da defensako lana, ez? Baloia ez dagoenean taldea zer egin behar duen, gertu jokalariak bat beste, bai lerroak eta bai jokalariak beraiek, eta oso zaila da hor, batez ere zelai ordi horretan baloia jokatuta ateratzea, ez? Eta hori, nik uste partiduari pixkat hori falta zaiola, ez? Burgi. Ez du lagunik ondoan. Burgi, orain bai. Santosekin jokatu du, Manu García. Rubén Sobrino, baloia ondo kontrolatu nahian. Presioa ginez atzetik Bóveda. Wakaso. Gero joanan ikusi egin behar, Zubeldiak talde honekin egiten duen lana. Kuko Ziganda pitzin bat ezagutzen dugu. Zubeldiaren lehen urtea da Europan. Kolombiatik dator, Argentinan, Kolombian leku askotan ibilitakoa. Hala ere ikusten dugu epaileak, txartel horia erakutsi dio Wakasori. Neurketako bigarrena da, Inigo Lekueri egindako sarrera horrengatik. Nik egia esan zuzenean iruditu zait ganako jokalariak baloia aukitu duela eta haserre bizian dago, Alabeseko jokalaria, ez baitago ados epaiaren erabakiarekin. Indartzu junda baloira, hori bai, egia da indartzu jundela. Eta indartzu jute horretan iruditzen zait neurria galdu induela. Eta gerokoa da, txarrena gerokoa da, ez? Protestak zea Alexisio bai, arbituari besotik heldu eta ez dakize, zuk esperientzia ukiko duzu, baina arbiturak egintzen duen ben, ez? Eta punto, eta oin ondo, epailea ondo, Wakasokin hitz egiten, ondo. Pixka baretzeko dena, eta ondo, nintzetet portaera hau arbituarena oso ondo egiten zen. Wakaso Mugarak, irudietan, aurreko jokaldia, berak baloi ekutu du. Indartzu guten da, baina ez dauka beste gauzarik, ez? Gertatzen dena hori hemen goitik, edo goitik ikusten du pixka bat, nabari, baina hor behian, horako jokaldi bat ikusten duzu, gaina jokalaria nola ateratzen den idean, da ematen du, sekulako ostika da eman diola, ez?
Jokaldi ikusgarria bai. Bai. Baina kirol aldetik arazorik ez, hala ere, epaileak, Valencia Caballerok txartel hori erakutsi dio partiduko bigarrena Wakasori. Kepa, lehen hasi nahi zezaten, Zubeldiarentzat, denboraldi berria, Europan aurrenekoa, talde askotan ibilitakoa, oso gazte, entrenatzaile lanetan oso gazte hasitakoa, eta hori bai, bere partiduetan gol asko izaten omen da, erasora gustatzen omen zaio jokatzea, baina beti ere, hala bada, behintzat, kontrako porterian, hobe, gol gehiago izatea, norberaren atean baina. Ulkiak ere protesta, pizka bat sartuko dira dinamikan, ez? Ligako dinamika horretan. Beraie datozte beste futbol batetik eta hori ere esan behar nuen, entrenatzaile beroa. Bai, baina Aki askotan utzi duena, ikusi zagun kontraerasoan, Alaves, Cristian Santos, aukeratutako erabaki ez da ona izan, Wakasoren jaurtik eta oso urrutitik zuzenean kanpora. Oso urrutitik ez usten harrapatu nahi zuen Wakaso, Kepa Arrizabalaga, baina bere ezkerka da zuzenean kanpora joan da. Eta hemen denak pixkat neurriak hartu behar dituzte, ez? Beraiek ikusi behar dute, ja jokatu dituzte lagun arteko partido batzuek, arbitroak nolakoa dian, jokoa nolakoa den, zer usten den da zerrez, iruditzen zaite beraiek ere hori dana kontuan hartu beharko dutela, ez? Beste liga batzuetan gauza gehiago, beste gauza batzuk gusten dira, liga honetan, ez? Rodrigo Elik aurre hartu dio, jokaldi horretan, Iñaki Williamsi, azkar demontre atera da, aurrelari bizkaitarra, baina ondo, defentsa lanetan, Rodrigo Eli. Azkenean falta egin dio Williamsek, Alaveseko atzelariari, eta baloia zuri ordinentzat. Izan da. Cristian Santos kontrola ona. Olagarria. Maila handia erakutsi du hor. Venezuelako jokalariak. Sobrino, Gurgi, oso urrutitik saiatu da. Gurgi, baloi hori kanpora joango da, kornerra izango da. Alavesentzat laugarrena. Azkeneko jokaldi hauetan, Alaves hobeto dagoela ematen du. Errezago iristen da, egia da. Zelai erdiko jokorik ez dugula ikusten. Bi taldeak ikusi dugu gainera aurreko jokaldian Wakasoke jaurtiketa egin duenean zelai erdian baloia galdu duela Atletikek. Eta hortik etorri dela kontraerasoa eta jaurtiketa hori, eta luzeago jokatzen ari da, bai batak eta bai bestea. Ez du baloirik igurtu Eli, Wakaso, horren bai ateko sakea, baloia kanpora. Wakaso jaurti egin du, eta Santosi eman dio baloi horrek. Raúl García, ezkerrez, baloia Saboriki eman dio. Vesga, atzera Kordobak, Laporte, eta orain eskuinetik saiatuko da talde zuri-gorria. San Jose, Laporte, presioa ginez Burgi, ondo Kordobarekin jokatuz, atzean utzi du Kordobak Wakaso, Saborik, eskuinera etorri zaio baloi hori, Santos, bueno ba, kolpeka bi taldeak, Sobrino, presioa ginez alboko sake izango da bai, baina baloia zuri-gorrientzat. Intensitate asko dago, partidan zehar bi taldea defensako lanean minutu gehiago egiten dituzte, hor ikusi dugu Alavesek derrigorrez lan hori egin behar daukala, intensia handi bat ipintzen dio, eta gainera nik uste aurreko denboraldia ikusita, entrenatzaileak ere horrekin jarraituko duela, ez? Defensako lanari garrantzia handia emanez, eta gero erasoan taldea, aldizan egin. Ikusi behar da hor bai, zuk esan duzu, ez, aurrelari baten bila eta hor dabiltzala pasai daudela, beharko du zerbait, ez? Hor goian jokatzeko orduan barrekanbioak behar izaten dira, eta den urtean Iversonekin iaia beteta zaukaten, baina lan handia egiten zion taldeari, baloi geldian da hori dana, eta hori daukate, ez? Eta zerbait beharko dute.
Esan behar, alkian ere badituela aurrelari gehiago, Katai, Oscar Romero, ia zekarritako jokalariak. Desberdina dira, azkeneko lerro horretan, goiko lerro horretan jokatzea baino gehiago pixka gehiago gustatzen zaio, pixka berago jokatzea, ez? Gora begira, ateari begira bai, baina pixka berago. Azken jokaldi hori sortuz. Bai. Saborit. Eta esango nuke azkeneko minutuetan Atletikek jokalariko defentsarekin jokatzen ari dela, Mikel San Jose zentral gisa, eta Raul García geisten dela pixka bat, zelai erdira laguntza egitera. Bai, hori baloi irteeran egiten dute, baloi irteeran zelai erdiko jokalaria tartean sartzen da, hirukoa egiten dute, galak oso zabalik eta goian ipinita, eta horrek behartzen du aurreko taldea, pixka gehiago irikitzea, barruko jokoa bilatzeko, ez, aurkitzen duten. Baina alata guztitzea Alavesek eusten dio barruko joko horri ondo, eta benetan hortikan pasatzea oso zaila da. Gaur Alaves, lauko defentsarekin ari da, baina iaz askotan jokatu zuen bostekin. Pellegrinok askotan aldatzen zuen sistema hori. Partidu batetik bestera eta baita partiduan bertan ere. Hortik eta oso urrutitik eta barrura gola. 42. minutuan Atletiken alde. Bat eta huts. Bezgak zondo jotzen du baloia, Bat eta huts. Bezgaren golari esker. Esan bezala, ederki jodio jokalari Gasteiztarrak. Eta 41. minutuan, hortxe ikusten dugu jokaldi arrepikaturik. Ezkerkada ondo gurutzatua. Zutoinaren ondotik barrura. Bezgarentzat, Euskal Herriko txapelketa honetan lehen gola. Bai, gol ona da, jaurtiketa ona, guztien minutuak oso ondo aprobetxatzen ari dela lehen urtean Sportingen. Lan ona egin zuen, gauzak oso ondo egin zituen, eta irabazi du hemen egotea, ez? Eta gainera, duko zigandak konfiantza handia doka jokalari honetan. Eta neurketa hasieran esan baldin badugu, hau lagunarteko bat, baino askoz gehiago zela, txapelketa gertu zegoelako, ikusi beharrik ez dago Kuko Zigandak eta Atletiko Gaulkiak nola ospatu duen gol hau. Ikaragarria biziki ospatu dute, ondo ari zen Atletik, baita tarte onak izan ditu Alavesek ere, baina Mikel Bezgak eman dio behar bada zuri-gorriek netzuten saria, lehenengo zatia amaitu eta gutxira. Pozik Atletik zaleak, entrenatzaileak Kuko Ziganda, Bezgaren gola ospatuz. Gol bikaina izan da. Bien bitartean, hortxe ikusten dugu, Bigarek egindako falta. Partiduko azken minututan gara, bat eta huts Atletik aurretik. Eta momentu honean egin du gola. Benzatiko ondarrean. Gol garrantzitsuak izaten dira horiek, batez ere bigarren zatiari begira, mina handia egiten duten golak. San Jose. Baloi irteera hobea eukitzeko hor, lehen esabiziona San Jose hor sartuta, errezago ateratzen da baloia. Gero ja komplikatzen da dena, presio handia egiten duelako Alavesek, baina baloi irteera lehenengo ordu erdia baino gehiago, baino hobea da azkeneko 5 minutu hauetan. Atletiken aldetikan. Sobrino, ez zuen espero Raul García Sobrinok, alboko sakea, ez da konforme Sobrino epailearekin. Hor, lokartu eginda Ciudad Realen jaietako jokalaria. Manchester Cityren jokalari orain arte, naiz eta utzita jokatu Gironan eta iaz Alavesen. Hurrengo 4 urtetan Alaveseko jokalaria izango da. Falta Raul Garziari egindakoa, azkar atera nahi zuten zurigorriek. Epaileak berri ateratzeko dio, San Jose. Lekue. Eta oraintxe bete da 45. minutua. Epaileak amaiera adierazi du. Atletikek bat, Alavesek huts, golegilea Mikel Bezka Gasteiztarra. Eta, partidu politia. Lehen aipatu bezala halako partida bat espero genuen, batez ere
tenore garai honetan, eta batez ere gola esan behar, aipatzeko gola egin duela Bezgak. Bai, Bezgak gol ederra egin du, ez? Bai, espero genuen partida ikusten ari intensia hondiko partidua, joko aldetik pixka bat eskasagoa, baina logikoa da ez biak defensako lan honak egiten ari dira. Bueno, gure aldetik, orain atsedenaldira egingo dugu eta eguneko albisteekin utziko zaituztegu, orain gaur egun gaueko edizioarekin, orain txarte. Kaixo Gabon guztioi, Bizkaian insektizida batekin kutsatutako 20.000 kilo arrautza atzeman dute. Arrautza likidoa da eta elikagaiak egiteko enpresa batera bideratuta zegoen. Zorionez, osasun zerbitzuek ezarritako neurriak ondo funtzionatu dute eta garaizo hartu dira. Leire Lasa. Bai, atzo arratsaldean jaso zuten alerta hori, abisu hori Europatik eta osasun saileko inspekzio taldea berehala joan zen Bizkaiko enpresa honetara fipronil insektizidak kaltetutako arrautza horiek atzematera. Frantziatik hona Bizkaira iritsitako 20 tona arrautza likido dira eta datozen egunetan suntsitu egingo dituzte. Eusko Jaurlaritzak lasaitasunerako deia egin du, izan ere dispositibo guztiak martxan daude berriro gerta ez dadin. Estatuan hauxe izan da lehenengo kasua, baina Europan dagoeneko 17 dira kutsatutako arrautzek kaltetutako herriak. Kutsatutako arrautza Bizkaira iritsi bai, baina jakien segurtasunaz arduratzen den sareak garaiz atzeman du. Ikusi izan goizean ailatu berria zela, Frantziatik zetorrela eta immobilizatu egin zen. Osasun alorreko teknikariek kasetatik atera gabe aurkitu dituzte 20 tonak. Ikusi zen nola produktua kamioetatik deskargatuta zegoen, baina oraindik erabilera modurik gabe. Ez dago beraz kezkatzeko arrazoirik, fipronil intsektizidaz kutsaturiko arrautza likidoa ez delako erabili. Produktu horren bezero nagusiak ostalaritza, gozogintza lantegiak eta katerinak izaten dira. Bizkaian atzemandakoa datozen egunetan suntsituko dute. Datorren astean segurasko desegitera bidalko dira. Turismoak izpide izaten jarraitzen du. Donostian sortu den ikamika dela eta festen hasiera baliatu du Alfredo Retortillo turismo sailburuak ezker abertzalearen jarrera salatzeko. Debatir es bueno siempre, lo que es malo es debatir a partir de quien está gritando. Con los gritos no se debate. Azken egunotako protesta ekintzen kontra egin du Retortillok, eraso batzuk xenofobiatik gertu egon direla gaineratuz. Turismoaren afera abiatu zenetik gurean egin dituen lehen adierazpenak izan dira. Sailburuak gogorarazi du iaz berritu zen legediak behar bezala erregulatzen duela sektorea eta beraz sortu den zalaparta errealitatetik kanpo dagoela. Bartzelonan turismoak duen eragina ere albiste iturri bilakatu da aspaldi honetan. Gaur, hiriburu horretan bizilagunek protestak egin dituzte turisten aurrean hondartzan masifikazio egoera salatzeko. Olatz Simon, zer egin dute? Bartzelonetako auzotarrek egin dute protesta, euren hondartza ordubetez bada ere berreskuratu nahi izan dute, turistifikazioaren kontra egiten dutela diote eta eskatu dute mesedez euren eskaria ez nahazteko turismofobia delakoaren erasoekin. Euren eskaintza legitimoa dela diote, euren auzoak galtzen ari direla, jendeak ezin dituela alokairuak ordaindu eta auzotarrak nola joaten diren ikusten ari direla. Hori izan da euren protesta eta esan dute ez dela azkena izango. Beno, eta Bartzelonara doazenek gainera beste burua uste badute, aeroportuko segurtasun langileek datozen orduetan erabaki beharko dute, astelehenetik aurrera greba egingo duten ala ez, Olatz. Bihar goizeko 11etan hasiko dute euleneko langileek bere bigarren biltzarra, Generalitateak eskainitakoa onartzen duten ala ez erabakitzeko, ordainsarian 200 euroko igoera eskaintzen zaie eta onartzen ez badute proposamena errefusatu ezkero greba egingo dute. Greba hemen Elprateko aireportuan eta estatuak dagoeneko erantzuna prestu. Guardia Zibilek formakuntza jaso dute asteburu honetan euren lana egin ahal izateko beharrezkoa izan ezkero.
Eskerrik asko Olatz, EH Bilduk deituta manifestazioa egin arratsaldean Donostian Kataluniako independentziaren alde. Espainiako estatuaren ezezko guztien aurrean katalanak egiten ari diren lanak goraipatu egin dute. Katalanen etorkizuna eta askatasuna Euskal Herritarrena ere badela esan du Maialen Iriartek, EH Bilduren bozeramaileak. EAJaren mezuei aipamena eginez, jendeari ez nasteko esan dio Iriartek eta katalanen borroka Euskal Herriarena ere badela adierazi. Euskal Herriak asko jokatzen du partida honetan. Eta Kataluniari bizkarra emanda eta kopetilun agertzen direnen aurrean, eutsi dezaiogun guk tinko askatasunaren aldeko borrokari. Borroka honetan gu ere katalanak gara. Arabako Errioxako ardo upategietan oso pozik daude etiketa berriei esker, aurrerantzean merkatuan euren produktua bereiztu ahal izango dutelako. Orain 25 urteko aldarrikapena zuten etiketan Arabako Errioxako ardoa zela adierazi ahal izatea eta atzoko erabakia urrats handia da bertako ardo ekoizleentzat. Hala ere, 2 urteko epea ematen dute hitzartutakoa beteko dela egiaztatzeko. Etiketa berriari esker, hobeto erakutsiko da ardoak duen balio erantsia eta merkatuan hobeto kokatzen lagunduko duela diote. Esportatzeko ere eta balio erantsi horiek gure produktuari eman izateko erabaki hau ezinbestekoa da. Erabaki honen garapena eta etiketa doan garbi jartzea nungo den ardoa eta nun ekoiztu den eta ze balio dituen, horrek kanpoan saltzeko ere aukera parega ematen digu etorkizunera begira. Nazioartean Kenian oposizioak salatu duenez, poliziak 100 pertsona hil ditu hauteskunden biharamuneko istiluetan, tartean 10 adin txikiko egon litezke. Oposizioak ez ditu emaitza ofizialak ontzat jo eta liskarrak sortu dira lurraldeko hainbat puntutan. Duela 10 urteko hauteskundetan ere, tentsio latza bizi izan zuten Kenian, kasu hartan hildakoak 1000 pertsona baino gehiago izan ziren. Eta amaitu aurretik Donostiara joan beharra dugu, hasi dira jaiak, hasi da aste nagusia. Arratsaldeko 7etan entzun dugu kainoikada eta batzuek zalantzak bazituzten ere, aurtengo kainoia txikiagoa zelako, esan behar da, Gurutze Muriana, tiro hotsa ondo asko entzun dela, ezta? Oso ondo entzun da eztanda eta festa lertu da hemen Donostian. Kainoia, esan duzun bezala, Eibarrek utzitako kainoi bat izan da kainoikada bota duena, gure aurgulekoa etzegoelako egoera honean, eta gure baino txikiagoa izan arren hemen alderdi ederren bildu direnek ez dute alderik nabaritu. 8 jai egun ditugu aurretik eta jai hasiera honetan protagonistak EASO abesbatzeko eskolania, Kresala elkartea eta La Oreja de Van Gogh taldea izan dira. Eurek abestu dute Artillero Dale Fogo abesti ezaguna. Ordu bete lehenago jendetza kainoikadaren zain. Lehenengo urtea etortzen nahi zena, umeekin. Festak ondo pasau behar die. Ezin utxik egin. Kasi 40 urte jau ez de faltatzen egun hontan. Orgaina oporrak hartuta, osea, indarra asko egin. EASO abesbatza eta Kresala elkarte izan dira ekitaldiko protagonista nagusiak. Adorea eta poza, gure urte horrena da. 7etan puntuan lehertu da festa Eibarko udalak utzitako kainoiarekin. Posa daukatu danok barruan eta posa hori iten du dana atera behar dela. Orea galanta, Donostiarra naiz, baina kuriosoa da, ze Donostikontzako Zaldibitarra naiz, herriti datorren hoi, eta Zaldibitarrakontzako Ñoñostin bizi dana. Unkituta, La Oreja de Van Gogheko kideak ere, gauean kontzertua dute Saguesen. Hemen etxean ezberdina izatea, familia, laguna. Donostiako alkateak elkarbizitzarako dei egin du. Errespetua baldin badukagu gainontzekoengan, seguro nago gozatu egingo ditugu da jaiak. Gaur gauean Granadako Akzitana Maria Angustias zuetxea. Color y ruido mucho, porque va a llevar un ritmo muy alegre. 8 festa egun ditu Donostiak aurretik. Eta amaitu horretik, labur-labur eguraldiaren iragarpena eskainiko dizuegu, Onintze Salazarren eskutik, datozen orduetarako aurre ikuspena. Gabon, zer moduz, gaur egun ederra izan dugu, eguzkia jaunta jabe eta ez du berorik egin. Bihar eguzkiaz gozatu izango dugu, baina gorago izango ditugu termometroak. Orokorrean giro eguzkitsua, hori bai.
Behe-lainoa barnealdeko oranetan goizean goiz, eta behe-hodeiak ere sor daitezke egunaren hasieran eta bukaeran kostaldetik gertu. Bestela, goiz eguzkitsua, arratsalde partean bereziki mendinguruetan bero-hodeiak sor daitezke eta eguna bukatu aurretik akaso zaparra trumoitsuren bat edo beste bota dezake. Gorako bidean termometroak. Gaua ez da hain hotza izango, baina oraindik ere freskoa. Adibidez, Gasteizen 8 gradu izango ditugu, minimoa izango da, Arrasaten 10, eta gero egunez gehiago berotuko du. Baita kostaldean ere, 24 Donostian, 29 gradu Gasteizen edo 30 Iruñean, baina gehiago berotuko du oraindik ere astelenean. Zergaitik hego-ekialdeko haizea sartuko dalako, indarrez sartu ere, eguraldi eguzkitsua izango dugu goizean, gero arratsaldean ipar-mendebala sartuko du, hodeiak sartuko dira gurean eta ekaitzetara ere jo dezake azken ordurako. Eta termometroak, egunez behintzat igual izango dira, orokorrean beroenak 30 eta 35 gradu artean izango dira, kostaldetik gertu ere berotuko du hego haize horrekin eta minimoak ere pixka epelagoak, gozoagoak izango dira. Asteartean ordea egoera gehiago aldatuko da, ipar-mendebaldeko haizearen nagusitasunarekin, nahiko lainotuta izango dugu zerua, bereziki ipar isurialdean tarteka zaparrada botako ditu, ekaitza ere bai, bereziki erresago izango da ekialdean botatzea, eta noski egoera horrekin termometroek berriz ere bera ingo dute eta nabarmen gainera 8 gradu gutxiago, 22 Donostian Bilbon, 23 Gasteizen eta soilik Tuteran 30 gradu izan ditzakegu. Beraz, gora berak izango ditugu, baina bihar eguzkiaz gozatzeko aukera eta gorako bidean termometro besterik ez. Gabona pasa, agur. Besterik ez, Alabes eta Atletiken arteko partiduaren bigarren zatia hastear dago eta bagoaz. Ondo izan, bihar arte. EITB, zure komunikazio taldea. Atxaldeon berriro ikusentzule guztioi, Barakaldoko La Cesarre futbol zelaitik. Euskal Herriko txapelketaren finalean gara, lehen zatia amaituta Atletik aurretik dugu markagailuan 1 eta huts. Golegilea Mikel Besga, 41. minutuan, lehen zatiko azken minutuetan egindako gola. Eta horixe da indarrean, markagailuan indarrean duguna. Lehen zatiko irudiak dituzue irudietan. Eta berehala emango zaio hasiera bigarren zatiari oraintxe bertan. Alabeseko ordezko jokalariak beroketa ariketak egiten ditugu, baita Atletikekoak ere izan ditugu atsedenaldi honetan. Eta esan behar gaurko neurketa hasi baino lehen, gaur Iratxe Mugirek abestu duela Mikel Laboaren martxa baten lehen notak abestia. Hori izan daiteke lehiaketa honen ereserkia hurrengo urteetan, eta esan bezala Iratxe Mugire izan dugu, eta bestalde ezin ahaztu gaur Donostiako aste nagusia dela eta gaur gauean ETB baten Donostiako jaien kaleko giroa, zalaparta, protagonistak eta su artifizialak ikusteko aukera izango duzuela zuzenean, Agustin Ezenarro eta Izaro Iraetaren eskutik. Beraz, hasi da Donostiako aste nagusia eta ETB batean ikusteko aukera izango duzue gaurtik hasita. Bitaldetako jokalariak berdegunera sartzeko prest. Joanan, ez gara aspertu lehen zatian, lehen 45 minutuetan bitaldeek golaukerak sortu dituzte. Garbiegiak ere ez, baina bintzat saiatu dira golaren bila Euskal Herriko txapelketa honetan. Prestigioa ere, ohorea ere jokoan eta oraingoz Atletik nagusi. Nik uste orokorrean hartze bali dugu partidua Atletik momentu goiak izan ditu Alabes baino, ez? Eta aukerak izan ditu baita ere, Patxekoak atera du San Joseen erremate bat, gero izan dituzte horre faltak eta kornerra baita emin gehiago egiteko. Alabes ondo moldatu dela iruditzen, ez da gaizkion, joko aldetik igual gutxiago, luzeago jokatzen, da zelai erdian gutxiago jokatzen, baina bakoitzak bere lana egiten du eta
oso parekatu jundale lehenko zati hori, ez? Gol ederra ikusi dugu, batez ere jaurtiketa oso zoragarria delako. Nik uste bakarrik utzi dutela jaurtiketa horitakoan, defensako lana ez da bate hona izan Alavesen taldearena, eta Patxeko ezin izan du zertxore egin, baina Bezgak oso ondo jo du eta gol ederra sartu du. Gol ederra bai, ezkerrez, area kanpotik ez ustean harrapatu du Fernando Patxeko, eta lehen esan dizuegu, talde bakoitzak, 3 momentu izango dituela, 3 une, aldaketak egiteko, une bakoitzean, 2 aldaketa egin daitezke, guztira 6 talde bakoitzetik, eta okerrez banago Atletikek egin ditu bai, 6 baino gehiago bere aldaketak. 6 ez dakit, baina erreri eroaintxe zera iratzen, Iker Muniain badago baita Mikel Rico, Oskar de Marcos eta baita Aritza Duriz ere. Beraz, bat bi, 3, 4... Txeita ere bai. Txeita balen dago, orduan bai 6ak egin ditu Atletikek, baina ikusiko dugu. Ea Luis Zubeldiak zenbat egin dituen. Ikusten dut egin dutela Herrerin sartu, De Marcos Etxeita sartzen dira hor, gero Mikel Rico eta Muniain da Duriz ere bai, 6 horiek sartu dira, ez? Kordobak leku aldatzen du, De Marcos segonda aurrerago, zelai erdian aurrerago jokatuko du, Zaborite jarraitzen du. Bai. Eta Bobeda da, lekuz pixka bat aldatzen da, ez? Laporte falta da. Raúl García ere bai. Bai, Williams ere bai. Arrizabalaga. Eta Zuzaeta ere bai. Zuzaetaren lekuan okerez banago leku ipini du Kuko Zigandak, atzean Oskar de Marcos. Beraz, aldaketa guztiak atsedenaldian egin ditu Kuko Ziganda entrenatzaileak. Eta okerrez banago, Luis Zubeldiak bakarrik 2 aldaketa egin ditu. Zentralean Maripan sartu du, Rodrigo Eli kenduta. Eta horrekaldean zehazten da, baino ez bakarra egin du, hoize, zentrala. Rodrigo Eli kendu eta Maripan sartu du. Lurrera Manu García, epaileak ondo ikusi du Rikoren falta. Eta baloia Alavesentzat izango da, hortxe ikusten dugu jokaldia errepikaturik. Bat eta hauts Atletik. Aurretik Euskal Herriko txapelketaren finalean, gizonezkoen finala, emakumezkoena, ez ahaztu, abuztuak 27an izango dela Algoibarren. Aurrez aurre, Atletik eta Reala. Queda Oskar de Marcos. Pase luzea, Aturizentzat, ondo moztu du Alexisek. Hector. Baloia kanpora, alboko sake izango da, Zurigorrien alde. Iltzet aldaketakin eta Atletik asko irabazi duela, ez? Oain baloi irteera hobea dauka, gauzako beto egiten ari da. Errezago ikusten ere bai, igual emaitza berak ere lasaitasun puntu bat eman dio taldeari, eta mendikan aurre igual gauzak errezago izango dira, ez? Alavese berean jarraitzen du, presioa egiten goian, Atletik luze jokatu dezala eta luze jokatze horretan ikusten datzeko lerroa nahiko ondo goldatzen dela. Eta horretan, baina oin Munein da sartuta, iruditzen zait baloi gehiago jetxiko duela eta baloi hobeto erabiliko duela Atletikik. Oskar de Marcos. Lekue ez da baloi horretan eritxi, azkarrago Alexis. Iker Muniain. Bigizon zituen ondoan, Etxeita. Honek atzera, Bobedarekin jokatuz, Laporte ere. Taldetik kanpo geratu da. Erasoan orain bai, falta area kanpotik. Area kanpoan adierazi du epaileak, ondo sartu da Kordoba jokaldi horretan, ikusi egin behar. Kanpoan alabarruan izan den. Kanpoan da. Hore ikusten da kanpoan dela. Carlos Bigaraik argi eta garbi heldu du besotik. Kontrol ederra egin du, pasea ona da Durizeik ondo ikututa, kontrolarekin leku hartu dio Bigarairi eta barruratzi joan area barruan sartzera,
helduta bota egin du, ez? Horre nabaritzen da bizka bat lehenengo zatitik bigarren gora baloia zelai erdian hobeto ateratzen dela, ez? Gauzak argiago dituzten. Muniain eta Iñigo Kordoba ere baloiaren ondoan. Muniainek azpitik jaurti du, baloia esira. Hektorrek ezin behar bezala urrundu. Burgi, lurrera Alabeseko jokalaria eta falta. Alaxi adierazi du Palencia Caballero. Azkar atera dute Abazorroek, alare berriro atera beharko dute. Falta hori. Horiz izan da epailearen agindua. Daniel Palencia Caballero. Hernaniarra, 25 urte. Bigarren B mailan dabilen epailea. Alexis. Ondoan dugu akaso, baloi bila. Berari eman dio. Hortxe da, ganako jokalaria. Aurten etorritakoa Gasteizera. Alexis. Atletikeko jokalariak oso goitik presioa ginez, Aturiz, Alexisen ondoan. Eta Fernando Pacheco kurrundu du. Oscar de Marcos lurrera, Manu García. Sobrino koso ondo ikusi du. Ezker hegaletik Burgi eta ez, bai, falta. Kosta egintzaio epaileari, falta adieraztea, lurrean da Burgi. De Marcosen sarrera. Uso de Montre alde egin du De Marcosek. Area barrura eta hor ikusi dugu berriro ekaldia, lurrean da oraindik Burgi. Azkar atera du baloia Sobrinok jokaldi horretan. Jokaldi hona egin dute, azkar atera dute, lekuz kanpo harrapatu ditu Atletikeko jokalari batzuek eta hortik etorri da arazoa, ez? Gero De Marcosek nahi izan du hor jokaldi hori gelditzea eta falta egin behar izan du derrigorrez. Bueno, bai. Falta ateratzeko prest. Epailea Burgirekin, minatuta da Jorge Franco Burgi, 23 urteko mutila. Ibairen jaurtiketa eta penaltia. Eskuarekin urrundu du Aritz Aturizek. Erremate hori penaltia Alavesen alde. 91. minutuan. Penaltia beraz. Bai, argia. Zuri horientzat, eskuarekin urrundu du baloi hori aurrelari donostiarrak, hortxe ikusten duzu Eupalondoarekin. Eta hortxe du Alavesek finala berdintzeko aukera. Ibai Gomez Eperak jaurtiko du. Atepean Jago Herrerin, jaurtitzeko prest Ibai Gomez. Badoa Santutxuarra, Eskuinez eta gelditu egin du. Atezainak bigarrenean asmatu, bana markagailuan, baloia berari etorri zaio. Eta bigarrenean ez dutxik egin. Nundi sartu duen, larri ibili da, ez? Lehenengo nik uste atezainak geldikita gona egin duela, gainera nabaritu zaio bazekiela nola botako zuen, ondo sautzen duelako, eta bigarrengoan aldaratze horretan barrura bota du, baina larri, zeratik oso gora atera zaio. Gutxinatik etzaio gora joan. Bai, oso gora juntzaio eta berdinketa, eta penaltia argia izan da. Penaltia area barruan zion esia, besoa erabiltzen du urruntzeko baloia eta penaltia argia. Aitzakirik ez, protestarik ere ez dute egin zurigorriek, bana markagailuan, lehen gola Besgak egin du, lehen zatiko 41. minutuan, orain 52an, bigarren zatiko 7. Ibai Gomezek berdinketaren gola. Bigarrenean, penalti jaurtiketa, Herrerinek geratu egin du edo hobe esan da urrundu egin du, baloia berriro Ibai Gomezi etorri zaio berdintzeko gola egiteko. Berdinketarekin amaitu ezkero, ez genuke luzapeneko denborarik izango, zuzenean penaltietara joko genuke, baina oraindik minutu asko geratzen zaizkigu aurretik, ikusi egin behar. Gol gehiago ikusteko aukera ere izaten dugun. Fernando Pacheco. Alexis Ruano. Baloia eskuinaldera. Ondo orain Alaves. Erasoan. Herrerin. Zuga ipatu bezala. Herrerinek eta Ibai Gomezek ederki oso ondo ezagutzen dute elkar.
urte askotan, talde berean izandakoak Atletiken. Bete-betean asmatu du Herrerinek. Penaltia nora zijoan. Eta jarraitzen du taldeak bi taldeek ritmoarekin, intensia puntu bat ipinita, ritmoa dauka, Atletikek berria sartu diranak ere ematen diote. Iruditzen zait talde horretatikan partiduak ez duela galdu, jarraitzen duela partido intenso bat izaten. Eta bientzat ere interesgarria, liga azteko titulo bat poltsikoan dutela. Lagun arteko partida, baina, esan bezala, neurketa ofizialen kutsua duen finala. Mikel Rico. Ricoren baloi loratua, Oscar de Marcos, baloia ikutzea lortu du. Barazainak ateko sakea erakutsi eta alaxe adierazi du Valencia Caballero paileak. Barriro oso goitik presioa ginez Atletikeko jokalariek. Etxeita, Burgi, aurre hartu dio San Josek, Mikel Rico lurrera. Epailea jokoa jarraitzen utzi du, bigarrenean ez. Bigarrenean Atletiken aldeko falta. Intensia puntu handi bat dauka, gauzak askar egin behar dira, presio handia egiten nahi dira bai batak eta bai beste baloiaren inguruan. Hor ikusi dugu alabez ze askar fondan baloi horren bila eta Atletikek askar jokatu behar izan du. Eta finala dela, finala da eta partida benetakoa da. Eskertzen da gainera, naiz eta Lagun Arteko partido bat, ligan aurreko partido bat izan, iruditzen zait derrigorrez holako partidua behar duela bai talde batek eta besteak, ikusteko ze mailatan dauden. Antolatzaileei animoak hemendik. Euskal Herria Kirolak elkarteari eta ze gola egin duen Aritz Adurizek 2-1 egin du. Aurrelari donostiarrak 56. minutuan zoragarria Aritz Adurizen burukara, erdiraketa ere alakoa izan da. 2-1 aurretik Atletik esan bezala markagailuan. Ederra, jokaldia berea osoan ederra, Muniainek egin duen jokalde zelai erdian oso ondo, lekuek ipintzen duen baloia zoragarria da, eta gero Adurizek goian salto eginda gero nola mantentzen da nor baloiaren bila, zoragarria da, errematea oso ona da, eta Atxeko ez dauka esertxore egiten, zoragarria, polita gola. Txalo artean hasi da jokaldia, Iker Muñainek egindako jokaldi horrekin, eskubira ireki du Nafarrak, Inigo Lekuren erdiraketa eta Txaloekin amaitu da jokaldia ere Aritz Adurizek egindako burukada horrekin. 2-1 markagailuan Alabesek sartu du gola bigarren zatiko 6. minutuan eta hortik 5 minutura erantzun du talde zuri-gorriak. Maila handiko jokaldia Iker Muñainek egindakoa, 36 urte bai, baina Adurizi ez zaio ez. Golak egitea azten, bere maila ere ederki erakutsi du jokaldi horretan buruz egindako bigarren golean. Etxeda Muniain. Ondoan du Manu García, Alabeseko kapitaina falta egin dio, azkar atera dute zuri-gorriek. Rico, Adurizek berriro baloia Ricori eman dio. Lekue. Etxeda berriro baloiarekin Lekue. Bere izan da aurreko erdiraketa. Arazoak Alabesek ez. Berdin du partidua, falta batetik etorri da, baina gero jokoan da, bigarrengo zati honetan, Atletik nik uste hobeto hasi dela, Artiago dauka zer egin, gauzak hobeto egiten ari da, oain errezago jokatzen du zelai erdian, lehenengo zatian ez duguna ikusi, da zelai erdi horretan ikusten ari gira baloia jokatzen Atletik, eta hortikan aurrean min egiteko aukera dauka. Manu García falta, atzetik egindako sarrera, Adurizen falta garbia, berak baloi ekutu duela dio. Aritz Aduriz, gaur ere golegile. Atzera jokatuz Maripan. Jokalari txiletarra, aurten etorritakoa. Akaso. Utsasko pase errezetan. Akaso que... Eta defensa lanetan gogor. Gogorregi, momentu batzuetan, ez? Neurtu in behar da hori. Noiz bai, noiz ez.
Mikel Rico, batikoa Oskar Marcosekin eginez, eta Aduriz lurrean da. Alavesen area barruan, kolporen bat hartuko zuen Atletiken golegileak, zudurrean, kolporen bat hartu du. Txiletarrakin izan du hor eztabaida, Marrazainen esaten ari zaila. Txartelo horia. Eta falta, ez dakit ezate duen falta Atletiken alde adierazi. Bientzako izango da txartelo. Hor ikusten da. Partidu hirugarrena izango litzateke. Maripani erakutsi dio, ezta? Bai, Maripani erakutsi dio. Maripani edo Alexis izango nukenik. Eta falta pitatu du. Eta gira da, falta pitatu du. Etzion Aduriz izaten etortzeko baizik eta falta pitatu du. Marrazainak. Baina Marrazainak bestaldekoak, aulkian aurrean dagoen Marrazainak. Hortxe ikusten dugu Guillermo Maripan, 23 urteko atzelari txiletarra. Berak ikusi du partiduko hirugarren txartel horia. Baina hori dena ez dakit area kanpoan izan den, gara barruan izan den, Hori da beste gauza da. Bitartean Alavesek aldaketa hirukoitza egingo du, hiru aldaketa batera. Sartuko direnak Dani Torres, Alfonso Pedraza eta Tomas Pina iritsi berri izango dira eta berdeguna utziko dutenak Wakaso, Manu García eta Héctor Hernández. Beno ba. Hiru aldaketa. Alavesek, Dani Torres, Tomas Pina eta Alfonso Pedraza berdegunean. Héctor, Manu García eta Wakasoren ordez. Falta Atletiken alde, Córdobak. Esira. Iker Muniain. Alboko sakea bai, baina Alavesen aldekoa. Sobrino, azkar atera du. Ruben Sobrino, Burgi, kontrarasoan jokatu nahian Alaves. Atzan utzi du Burgi. Mikel Rico eta kornerra izango da. Alavesen aldeko kornerra. Kontrarasoan ondo. Sobrino eta Burgi. Eskarratera dira hor alboko sakea batera bestera, nik uste dut Oine San Josea izen Marrazainari protesta egiten, nolatan bestaldera askarratera dute, hemen lokartzerik ez dago, intensia handia dauka partiduak eta benetan pixkat ritmoan gelditzen duenak gatzen aterako da, ez dena askar jokatzen nahi dute. Bigarairen jaurtiketa ikusi dugu. Horren berdinketaren bila, Alaves, Erdirak eta Ibairena, ondo, Iago Herrerin aurre hartu. Baina beto. Eta haze pasea, haze baloia mandion, Iker Muniaini, ondo defentsa lanetan. Pedraza. Pedrazaina ondo, entrenamentuko ariketa bat egin du. Baloia erdiraketa bat goian hartu, gero azkarratera gora. Egia da, oso ondo jo duela, eta Muniaini oinetara iritsi dela, oso jokaldi honak egin duela. Bueno, jokoa bizi-bizi, golak ere bai, bita bat. Ritmo dauka batez ere nabaritzen da, bat atleti konpetitzen ari dela, zergatik Europa Ligako konpetizio horretan sartuta, ostegunean dauka kanporaketa joaneko partidua eta Alaves ere ritmo horretan sartuta, jakinda datorren astean ja liga hasten dela eta hor intensia horrekin jokatu beharko duela. Lurrean da Sobrino, baina ez dirudi jarraitzeko arazorik izango denik. Partida gogorra dikoa. Jokoan Euskal Herriko txapelketaren finala, txapela. Juan Martínez de Irujok emango duen txapela. Eskuzko txapeldun handiak. Iberoko pilotariak emango dio txapela irabazleari. Mikel Rico. Baloia gutxigatik ez du galdu. Ricok. Aritz Aduriz baloi bila Alexisekin burukan. Maripan. Txiletarrak aurrera Burgi. Pina. Tomas Pina. Villarrealen jaiotako jokalaria, baita Villarrealen ibilitakoa. Azken urtea Belgikan egin du eta orain Alavesen da. Burgi.
Dani Torres. Esan dizuegu, Greziako PAOK taldeak nahi duela, jokalari kolombiarra. Iker Muniainen erdiraketa. Maripanek urrundu du, Mikel Rico nagusi berriro Atletik. Erabakita utzi nahi dute finala zurigorriek. Partida dago hemen, Alabese jarraitzen duelako bere lana egiten, aldaketa freskotasun puntu hori eman diote, eta benetan bizi-bizi dijoa partidua eskertzen da, ritmo honekin jokatzea horren moraldiko partidu bat, eta Alabesi oso ondo etorreko zeion partidu bat izango da. Neurtzeko baliakoak nolak izango dira, entrenatzailea berak jakiteko pizka bat liga nola den, eta ikusita benetan oso zaila izango dela eta oso gorra izango dela. Eta jokalari guztientzat minutu onak. Bai, oso onak. Arrerin luze, Ritza Duriz, aurre hartu dio Maripani. Alexis. Ondoan du jokalari txiletarra. Ez du berarekin jokatu nahi. Aurrea doa Andaluziarra. Santos, oso baloi gutxi ikutu ditu gaurkoan Cristian Santosek. Burgi. Eta Tomas Pina. Ez dute zulorik aurkitzen Gasteiztarrek. Pase hori inorentzatez. Ez da bate definibili jokaldi horretan Ibai Gomez. Partidak horrela ipitzen diranean, da batez ere galtzen zoazinen pazientzi puntu bat euki behar da. Hor Pinak emango dio puntutxo hori, ez? Teknikoki jokalari ona da, pase onak, paseetan da teknikoki pase onak ematen ditu, eta horrek eskertuko dute jokalariek. Iritsi zait, alde horretatik berak ipini behar duela horre Iparra, ez? Alabesen joko horretan, gertatzen dena da, askotan Alabes ez dela izango balioaren jabetza handiarekin partiduetan, eta ez da erreza izango hori aurrera ematea. Atletik lasai dago gauzak ondo egiten, pazientzi puntua badauka, ez ja konpititzen ari dan talde bati nabaritzen zaio, ez? Lasaitasun puntu hori daukala. Ez dute ez presari zurigorriek, aurretik dira markagailuan, Oskar de Marcos eskuinetik, baloiaren zai, Lekue, ondo ikusi du Muniainen posizioa de Marcosek, Lekue, Aduriz area barruan, berriro Muniain, Rico, pasea ona. Rico berak erdiratzea erabaki du, baloiak eskuan eman dio Tomas Pinari area barruan, baina nahi gabe behintzat. Epaileak jarraitzeko agindu du. Eta ez da penaltirik, Alexis. Alfonso Pedraza katzera berriro baloia Alexis eman dio. Bigarren zatian gara, 77 minutuan, bita bat, Atletik nagusi. Jautik eta Ibaina oso urrutitik, baloia Zutoñaren ondotik kanpora. Jautik eta ona Santutxuarrak egindakoa. Baloi ona, horreko esten da horreko aurrekoa. Bete-betean eman dio eskuan Tomas Pinari, area barruan zan Alabeseko Euskarria. Azkeneko jokaldian Ibai Gomezin jautik eta oso ona da. Pasea ona da, ondo egindako Burgirena, kontrola zoragarria, bideratzen du jaurtiketaren bila. Eta jaurtiketa ateaz du asmatu, baina zoragarria. Gutxigatik. Atzean sufritzen orain Alabes. Ondo Dani Torres, baloia buruz bere atezainari eman dio, Fernando Pacheco. Berriro, leku txarrean galdu dute baloia, Babazorroek, Iker Muniain. Bestaldean bakarrik zuen Lekue, azkenean berak jokaldiarekin jarraitzea erabaki du. Córdoba, ondo Bilbotarra, are hartzean Sabori, berriro Muniain. Jokoari ritmoa emanez,
Sabori jaurtik eta kanpora, aukera bai bikaina Atletiken aldekoa, 79. minutuan, ezkerka da ona baina, ezkerka da horrek, gutxigatik ez du aterik ikusi. Nien ondo, jokaldi oso ona egin du, gero barrura egin duen momentuan, garbi ikusi du Sabori bakarri zegoela, bere presioa egiten izin jokalarien bizkarra horretan, pasio ona egin dio, gero jaurtik eta ez du asmatu atea, ez? Hor ikusten da, ez? Olako jokalditan ikusten da argitasun gehiago dela Atletiken jokoan, Alaveseko jokoan baino. Baina Alaves baloi zuzen horiekin, are inguru horretara iristen da eta arezkoa sortzeko moduan dago. Gutxiago jokatuz, baina Jokaldia Atletiken aldeko falta adierazi du Muniain lurrean. Bai bat dirudi Tomas Pinasek ez dakitu kondoa luzatu egin duen eta Iker Muniain aurpegian eman dion. Biak jundira bila, biak besoa sartu dute eta txartel gorria zuzenean. Alexis Ruan hori epaiak atera diona, esan dugu hasieratik epaileak neurketa kontrolatu nahi zuela, txartel horiak erakutsi ditu, baita hitzegitagatik ere, ikusi dugu eta oraingoan badirudi arrazoi berberarengatik Alexis Ruan hori txartel gorria zuzenean atera diola. Leno Maripani txartel atera dionean, protesta asko egin du Alexis Ruanok, orain ere Keinu Txusia epaileari aurpegian eman dio Alexis Ruanok epaileari mehatxua oso Keinu Txusia Alexisek egindakoa oso itxusia. Errespetu falta izugarria epaileari sekulako. Pentsatzen du adina daukalako edo zer gauzaiteko aukera daukala. Epaileak bi marrazainak ditu. Ez dakit erabakiren bat hartzeko edo, hainbat jokalari euren inguruan. Erabaki hartuta dago, txartel gorria dauka, kanpora bota du, eta besterik gabe, ez? Nire iruditzen zaite kapetinen artean hitz egingo dute, bizkaga batez ere. Patxeko difoa orain. Lasaitzeko, aber ez pasatzen dan, taldearekin hitz egizazu, haizu, hau ezin da holako portaerak ezin dira ditu eta egia da, eta arrazoia dauka arbitroak. Pakea jarri nahian, Daniel Palencia Caballero. Bi kapitainekin epailea, Iker Muniainekin eta Patxekorekin. Gauzak bere lekuan jarri nahian, orain arteia arazorik ez dugu izan, esan behar, epaileak horiak 3 txartel jarri dituela dantzan, Raul Garziak eta Guakasok ikusi dituzte txartelak lehen zatian, bigarrenean Maripanek 3. txartel horia eta Alexisek gorria zuzenean ikusi duena. Eta gainera modu txarrean joan da aldagletara Alexis Ruano, bere taldea 10 jokalarirekin utzi du. Eta veteranoa bai, baina umekeria galanta egin duena, protesta egiteagatik bere taldea 10ekin utzi duelako. Eta geroko kinua kino horretan erakusten du beran olakoa den. Ikusten eta lortatik ez da beste esatu. Dena sana, Juanan, dena sana. Ea ba, guztia bere lekora joaten den eta partidu amaiera bikaina ikusten dugun. Aldaketa, Ruben Sobrinok utzi du berdegunea. Eta Diegezek hartu bere lekua, Atletikek ere zazpigarren aldaketa egin du, Xabi Merino zeleratu da, eta Inigo lekuek utzi du berdegunea. Merino lekueren ordez, azken aldaketa Atletiken aldetik, 18 jokalarekin aurkeztu da gaur hemen Barakaldon Lasesarren Atletik, eta azkena Xabi Merino izan da 18 gaur berdegunean Atletiken aldetik. Adrián Dieguez, 21 urteko gaztea ipini du berdegunean Luis Zubeldiak. Ea ba, 10 jokalariekin zer egiten duen talde Babazorroak, ezin ahaztu markagailuan atzetik dala 2-1 Alaves. Etxeita, baloi luzea Adurizentzat, jokoz kanpokoa adierazi du epaileak, baloia Babazorroentzat. Gauza zailago, Alavesentzako. Bueno, proba bat. Azkenean olako partiduak igual egongo dira urtean zehar. Eta
Aber nola moldatzen den 11aren aurka 10ekin, eta, bueno, proba bezala hartu behar. Beste aldaketa bat Luis Zubeldiak, Burgik utzi du berdegunea, eta Oskar Romero kartu bere lekua. Paraguaiko jokalaria Oskar Romero. Abendur arte Alavesen. Urte bateako ekarri zuen Sergio Fernandezek. Joan den neguan eta neguan utziko du. Talde zuri-urdina. Urrean aduriz, falta epaileari eskatuz, ez du alakorik ikusi. Hernaniko epaileak. Pedraza. Ez du taldekiderik libre ikusten, Dani Torres. Baloia berreskuratu du Atletikek, Iker Muniainen pase sakona Merinorentzat, aurre hartu dio Fernando Pachekok, nagusi orain. Alaveseko atezaina. Gaizki Pedraza, leku txarrean galdu dute baloia. Dieguez. Alexisen lekuan. Iparra galduta orain, azken minutu hobetan Alaves. Logikoa da gaina bain bakutxioekin egoteakin, hondek eta saiak ipinizezkio gauzak, ez? Oine Atletikek aber zer egiten duen, aukera dauka baloi jabetza hartu, lasaiago egon, eta hortikan aurrera gola aukera sortzen hasi, ez? Bastintzi puntua gaina irabazten ari da, eta lasaiago jokatzeko aukera dauka. Pina. Tomas Pina. Baloia Pedrazari eman dio. Pinak jarraitzen du. Pinaren basea Etxeitak moztu du. Muniain. Eskuarekin ikutu du baloia Ibaik. Epaileak jokoa jarraitzen utzi du. Adurizen falta, erasoan egindako falta. Adierazi du epaileak. Diegezi egindakoa. Diegezek irabazi indio baloia, baina Adurizek aurreko jokaldi batean Diegezek baloirik gabe pasatzerako orduan, eta ez falta bat egin dio, eta baina ordainak. Odolkiak itzuli dizkio. Bai. Diegez. Pedrazaren baloia inorentzat ez, Iker Muniain. Atletiken erasoko jokaldi guztietan ari da parte hartzen Muniain. Arrisku asko sortzen ari da, naiz eta aurreko jokaldi horretan ez den faltarik izan. Baloi hori etzaio Ibai Gomez iritsi, San Josek moztu du, Riko Katzera. Bóveda. Atletik azken minuta hauetan sendo. Atzean arazorik ez, Mikel Rico, San Jose, baloia ondo ikutuz. Talde zurigorria, Rico. Honentzat ere minutu onak gaurkoak. Zaboriten pasea ona. Muniain entzat, erantzuna eman dion Fernando Pacheco kortxezu den ba. Hirugarrena jokalari naparrak. Eta oker ez banago txartela erakutsiko dio. Epaileak Mikel Ricori. Etxeita. Bai. Horrean jonda Santosekin batera jonda baloiaren bila, ikusi du gainera aurre hartu diola, eta horrek elditu beharrezokan derri horrez, ez biztela mina asko egingo zion taldeari, eta bueno, txartela ondo aterata dago, ez dago besterik. Bai, garbi heldu du berritik, Alaveseko jokalaria. Beno ba, lagun arteko izateko, txartela asko. Bai, eskeneko Etxeitarena, bueno, olakoak hobea dira sarrerak baino. Askotan sarrerak hor bat egiten da, eta eutxi egiten da, eta punto. Horre falta badago eta txartel bat. Giroa hemen ere pixkat ere oztu eginda, Alexis Ruanoren keinu itxusi horren ondoren. Alaves jokalari bat gutxiago horrekin geratu da. Eta bai izango nuke zelaian eta bai armaietan giroa pixkat ere oztu egin dela neurketako azken minutu hauetan. Beno, gol bateko errenta besterik ez, Atletiken alde, azken minutu hauetan edo zer gauza gertatu daiteke naiz eta Alaves, gizon bat gutxiagorekin izan. Lagun arteko partida bai, baina final kutsua duena, espairik gabe, ofizial kutsua. Euskal Herriko txapelketaren finala. Bai Alavesek baita Atletikek ere irabazi egin nahi dute. Ligari hasiera bikaina emateko.
titulu bat poltsikoan dutela. Alboko sakea. Ritmoa, 78 minutu pasatu dira eta jarraitzen du ritmo honean partiduak. Oin Alabez gutxiagokin dago, minutu batzuek eta lata guztiz ere hor goian presionatzen eta gauzak egiten jarraitzen du eta ondo dago. Falta zaioena puntutxo bat. Iruditzen zaite zerbait falta zaio taldeari, batez ere goiko lerro horretan igual jokalari bat beste. Hondikan dana irikita dago, abuztuaren 31 arte eta ezin jaztu, Juanan ezin jaztu. Datorren, 17an datorren ostegunean, Atletikek Panathinaikosen kontra jokatu beharko duela Grezian. Aukera orain Aritz Adurizentzat, erdirak eta area txikira, nola laurundu dute baloi hori. Gasteiztarrek erasoan jarraitzen du. Atletikek baina Kordobaren ezkerka da armaietara. Jokaldi azkar egin dute zurigorriek. Postera, hola zea zuten. Langa jo eta hasi nahi zesaten, ezin ahaztu, datorren ostegunean Atletikek Atenasen jokatuko duela Panathinaikosen kontra. Partidu garrantzitsua Europa Ligeko hurrengo kanporaketan parte hartzeko eta bestalde Alabesek Butarken jokatuko du ligako lehen partida Leganesen kontra datorren ostiralean. Beraz, ligako lehen partida izango da Babazorroek jokatuko dutena. Liga ez da hasi oraindik eta Atletikek da 2 aste ditu non 2 partida jokatuko dituen astero. Ostegunean Panathinaikosen kontra Atenasen, igandean Getafe hartuko du etxean eta berriz ere ostegunean Panathinaikos hartuko du San Mamesen. Eta oraingoz esango genuke, Xabi, garrantzitsuenak horiek direla Panathinaikosen aurkako partidak Europan jarraitzeko. Bai, da segurazki horregatik uko ziganda gorkoan aldaketa gehienak atxeden aldian egin ditu. Minutuak banatzeko jokalari guztien artean eta fresko iristeko zita garrantzitsu horietara. San Jose, ondo ikusi du De Marcosen posizioa, honen kontrola ona, baloiarekin jarraitzen du Arabarrak, baina horren gordirak eta Merinorena Alabeseko atzelariek urrundu dute Romerori egindako falta iruditu zait, ez du epaileak halakorik ikusi. Paraguaiarra baloiaren bila Harrikoren pasea inorentzatez. Zenbat gutxiagorekin sufritzen orain Alabes. Bai, eta gainera jokalari batzuen nekatuta ere bai, partido osoa jokatzen ari dira nagia ritmoa asko jetxi dute eta logikoa da, eta gutxiagokin egon da hondik eta gehiago, ez? Aurkari arresago iristen da presiora eta hor benetan zaila da, baina alaigintzen da aldaketa guztiz ere jokatzen, Ez du atzera egin, Ez du ez, Alabesek finala galdu nahi. Aritz Adurizare barruan ezkerka da. Maripanek urrundu du kornerrera. Aukerrez banago Atletiken lehen kornerra bigarren zati honetan, guztira 6 garrena. Bost atera ditu lehen zatian talde zurigorriak, Alabesek 4. Alaxe da, 6 garrena Uko Zigandaren taldearentzat. Bost atera ditu Luis Zubeldiaren taldeak. Muniain aurrean du Romero, erdiratzea lortu du eta berriro kornerra. Buru zurrundu du baloi hori Dani Torresek. Iaz Ligako lehen jardunaldietan titular izan zen Dani Torres, baina demoraldiaren bigarren zatian bere postuan Manu Garziak amaitu zuen. Bera izan zen kapitaina titular nagusia demoraldiko bigarren zatian. Eta horrexegatik ez da ez oso konforme Dani Torres bere postuarekin talde honetan. Cristian Santos kontrarasoan orain Ibai Gomezen pasea ez da horrengo honetan hona izan, Adrian Diegezentzat. Altarri galdu dute aukera zuri ordinek.
Pedraza. Nahi dute askar jokatu, baina zinean, logikoa da gainera. Baina Alavesek ez du atzera egin, aurpegia ematen ari da. Lanean jarraitzen du, gainera ondo kokatuta eta gauzak ondo egiten. Eta gol bat nahikoa da, partida berdintzeko. Bai. Eta iruditzen zait alde horretatik meritoa badaukala, ez? Txeita, ondoan du Cristian Santos, bakarri presioa ginez. Horreztu arazorik Atletikek baloia ateratzeko, kontutan izan gizon bat. Gehiagorekin dala, Figandaren taldeak Mikel Rico, Merinori eman dio, Horpoz baloi hori. De Marcos. Ondoan du Ibai Gomez, De Marcos. Baloia kanpora alboko sakea, Zurigorrien alde. Langile beti bezala. Erasteriko jokalaria. Merinoren erdiraketa. Eta Bigaraik baloia bularrez bere atezainari utzi dio. Dani Torres. Hortikan zaila. Hortikan olako egoeratan asko zautu taldea bizka bat gorago atera eta urrutiago ipini o taldea bizka bat ateratzen dene atera zergatik Atletik orgoian dago presioa egiten da benetan gutxiagorekin ez da erreza baloi hori ateratzea. Dieguez. Maripan. Baloia berriro atzera. Txiletarrak. Fernando Patxekori. Bakarrik da. Cristian Santos. Baloia Dani Torres eman dio. Ondo orain Carlos Bigarai. Jokaldi bikaina Bigarairena. Alboko sakea. Hor maila handia erakutsiz. Alaveseko atzelari gaztea. Eta penaltia Alavesen alde. Berriro penaltiz neurketa berdintzeko aukera dute zuri-urdinek. Mikel Ricok egindako penaltia. Hortxe duzue jokaldi errepikaturik. Mikel Ricok. Bigarairi egindako sarrera garbia horrezta inongo dudarik. Ez zuen alako beharrik Atletikeko jokalariak. Eta 85. minutuan penaltia egin dio Carlos Bigarairi. Eta hortxe du Alavesek partida berdintzeko aukera nork esango zuen ba? Bai, markin gitu den ematzen erabakitza zeola partidua, baina lehen komentatu duguna da, Alavesek jarraitu egin du lanean, eta aukera hau etorri zaio. Cristian Santosek barrura, ez du ez, alakotan barkatzen. Alavesen aurrelariak ezkerrez jaurti, Atletikek bi, Alavesek bi. Finala berdinduta, 3 minutu besterik ez Arauzko denbora betetzeko, eta Jan Andreok berdinketarekin amaitu ezkero, penaltiak izango ditugu. Ez da luzapenik izango. Bina markagailuan, gizon bat gutxiagorekin eta Alaves berdintzeko gai izan da. Merito badauka, ez? Gauzak alegin dudalako gauzak ondo egiten, 10ekin gelditu denean iruditzen zaite ematen zuetan abukatuta zegoela, baina lanean jarraitu, ez du etxi, presioak berdina egin du, atzerago egin du, baina berdina, horre Bigaraik atera du jokaldi batan kornera eskineraino jundena, alboko sake batera junda eta alboko sake horretatik alboko sake horretatik etorri da jokaldi inosoa, Mikel Ricok egin duena, baina bueno, iruditzen zaite. Eta protestaka orain, Aritz Aduriz. Hori esan behar nuen bai, Xabi, protestaka bero. Aurlari Donostiarra. Ezagutzen dugu bai nolakoa den, baina oraingo honetan ikusi dugu lehen Raul García ere bero zegoela, bigarren zati honetan Aritz Aduriz zelairatu da, Alexis Rubanorekin izan dugun jokaldia eta gero, orain bero Donostiarra, ez da gehiagora pasa jokaldi hori. Eta esan behar nuen, Alavesek gaurkoan, 2 golak penaltitako jokaldietan erdietxe dituela, lehenengoan Ibai Gomez izan da, bigarren honetan Cristian Santos, eta ikusiko dugu
ea guzti hau ez den penaltitan bukatzen. Gauzak asko Saborit, Oskar Romerorekin. Txartel gorri ikutu zagun norentzat, ez daki Romero edo Saboriti atera dio. Oso sarrera Bero jokalariak, bitaldeak. Uste Romerori atera diola. Amaiera itxusia ikusten ari gara. Barakaldoko La Cesarre futbolzalai honetan. Sarrera oso arriskutsua da. Oso arriskutsua. Hortxe ikusten dugu jokalari paraguaiarra. Minutu bat besterik ez, Zarauzko denbora betetzeko, bina markagailuan, Oskar Romero oso haserre. Eta berriz ere epaileak. Hortxe, Saborit egindako sarrera, oso itxusia. Min egiteko modukoa. Bai. Edozin jokalari lesionatzeko modukoa, eta merezitako txartel gorria ezpeirik gabe. Eta bere honetik aterata Aritz Aduriz, epaileak berriz ere lehen egin duen bezala. Bi marrazainak eta kapitainak deitu ditu, baina hortxe dira bai Iñaki Williams, Markel Susaeta, Iago Rerin, eta esan bezala Aritz Aduriz donostiarra bere honetik aterata. Eta Ernest epaia badirudi zelaia utzi egingo duela. Horixe falta genuen. Epailea aldageletara. Horixe falta genuen ikusi egin behar ze erabakitzen duen. Minutu bat besterik ez. Etzen falta, 90enerako. Aritz Adurizek ere, ez dakit zertzuen, txartel gorria erakutsi dio Oskar Romerori, sarrera horrengatik 9 da. Talde babazorroa, orain bai, eskua ematera Aduriz, baina hau ezin liteke horrela amaitu. Euskal Herriko txapelketaren finala dugu. Eta ez dakigu, bertan bera utzi duen neurketa epaileak, baina berdinketarekin penaltiak behar ditugu. Irabazlean norden jakiteko. Azkenean itxusik editzen da holako partidu batean gauza hori ikustea, ez? Alabeseko entrenatzaileak zer landu badauka. Gauza bat intensidadea eta beste gauza batzuek ez. Egin duen sarrera oso gogorra izan da. Ez ere olako partiduetan egin beharrik ez dagoena. Zijoan inoa. Ez dakit epailea itzuliko den behintzat badirudi. Jokalariek beren erabaki hartu dutela. Iruko ere txapela ematera etorri da La Cesarrera. Baina txapela eman gabe geratuko dela iruditzen zait. Behintzat guztia horrela maitezkero. Besarkadak orain bai jokalarien artean, hobe horrela ikustea tanak. Epailea aldageletan da, ez dakigu. Behin betiko erabakia izan den ala ez, Xabi? Bai, tunelera hurbildu naiz eta ez dirudi epaileak ateratzeko intentziori duenik. Zuk Iñaki Mikeo ondo aipatu duzu, jokalariek euren autua egin dutela, elkar agurtu dutela besarkadak ere bai, eta partidua amaitutzat eman dutela, baina egia da ere, txapeldunik ez dugula Euskal Herriko lehen txapelketa honetan. Ea antolakuntzak zer erabakitzen duen, ikusten ari gara Alabeseko jokalari batzuek aldageletako bidea hartu dutela, eta ea antolakuntzakoek zerbait argitzen duten. Irudietan Juan Martínez de Irujo txapeldun handia, aurten hartu du erretiroa osasun arazoengatik, eta baita Jon Redondo, kirol zuzendaria. Eusko Jaurlaritzako kirol zuzendaria Irujorekin batera Iribar, Amorrortu, guztiak La Cesarreko palkotxoan. Jokalariek, oraindikan berdegunean jarraitzen dute, epaileak zerbait esan beharko du, ea partidua finala amaitutzat ematen duen, hanka egin du Daniel Palencia Caballerok, Rodríguez eta Díaz marrazainekin, eta jakin behar, behin betiko erabakia izan den, jokalariek iruditzen zait amaitutzat eman dutela partida, finala. Ezin ahaztu lehen edizioa dugula honako hau, Euskal Herriko txapelketaren lehen edizioa, finala. Gola amaituko aldaba. Hemen berdegunean denak zain gara.
Atletiko jokalariak berdegunean gelditu dira, Alaveseko askok eta askok aldageletara egin dute. Eta hemen antolakuntzak zer erabakitzen duen, edo epailea behintzat berdegunera azaltzen den, esperoan gara. Ez du ematen ba, epaileak itzultzeko asmorik duenik. Minutu baten faltan alde egin du aldageletara. Egia esan, partida itxustu eginda, azken minutuetan. Bai, asko itxustu da. Batez ere, Oskar Romeroren jokaldi horrek dena utzi du. Sarrera itxusia, epaileak gorria erakutsi dio, Zaboriri egindako sarrera horrengatik. Gero jokalariak berotzen joan dira, bultzak hasi dira, horien artean Aritz Aduriz. Eta momentu horretan, epaileak bertan bera uste erabaki du. Bertan bera usteko partidua zehose larriak gertatu behar du, ez? Ez dakit, sarrera hori, oin ikusten ari giran sarrera hori oso gogorra da, txarteko horria ateratzen dio, Zagori den reakzioan logikoa da. Hor ikusten da ez, txarteko horria ateratzen diola, bueno, utzia berse pasatzen den, konponduko dira beraiek, geldituko da dena, eta gelditzen denean, 90 minutura zijoan, bukatu zazu partidua, penaltia bota, eta barrora jun, baina ez dakit ze gertatu da, hor tartean ze gertatu da, bertan bera usteko dena, ez? Hortxe ikusten dugu Romeroren beroaldia, bere izan da sarrera. Merezitako txartel gorria ikusi du. Eta Xabi Ormazabal ez dakit, albiste gehiago badugun. Atletiko jokalari guztiek aldageletara egin dute, ez dakit Euskal Herriko lehen txapelketa honek ze amaiera izango duen, baina minutu gutxi barru Eneko Bobedarekin izateko aukera izango dugu elkarrizketatxo bat egiteko, eta ea ze komentatzen digun. Nahi duzunean, zurea hitza, hortxe Bobeda ondoan daukazunean, esaiguzu, gaur txapela erdibiditu edo mintza zatitu egin beharko dute. Erdia eta erdia, baina pena halako futbolaren egun handi batean, Euskal Herriko txapelketaren finalean, era honetan amaitu beharra. Pena, amaiera tristea, zorionez, jokalarien artean besarkadak ikusi ditugu, zaleak ere agurtu dituzte bitaldetako jokalariek, eta orain bai, Xabi, zurea daitza, nahi duzunean. Bai, Eneko Bobedarekin gaude, Eneko ez dakit beharrekoa, baino amaiera tristeago izan dago, ezta? Bai, nahiko ganora gutxiko amaiera izan da, nik uste talde biok profesionaltasun osoa sartu dugula partidua, batzutan apur bat gogorra urteten da, beste batzutan gitxi hau, baina ez dut uste holan amaitzeko moduko asanik. Egia da, txapelketa gertu daudela, zuek ostegunean partidu oso garrantzitsua duzutela, eta intentsitatea askorekin sartu zaretela, ez dakit partiduak horretarako balio izan dizuen. Bai, azkenien futbola da, eta beti dagoz gauza asko jokoan, bai arlo personalean eta bai talde moduan. Azkenean ezagutzen garan talde bigara, liga berbera jokatuko dugu, eta gu probatu nahi ginen, olako aurkari baten aurka, eta pentsetan dut Alavesek berdina pentsauko bala. Eta nik uste dut ez tala izen beste munduko ezer, futbola bakarrik izen da, eta nik uste kontrolatzeko moduko izen dela. Ea guztia argitzen deneneko eta eskerrik asko gurekin egotagatik. Bale, zuei, gero arte. Hortxe Eneko Bobedaren hitzak, berak esan du, ez dela ganolako amaiera izan, amaiera triste izan da, Euskal Herriko txapelketa honek izan duen amaiera, eta ea berri gehiago ditugun datozen minutuetan, izan ere, ez dakigu zer gertatuko den, garaipenik izango den, txapeldunik izango den, ala ez. Ez zait iruditzen, Xabi, ez dut uste berriro jokalariak zelairatuko direnik, epailea ere aldageletan geratu da, minutu asko pasadira dagoeneko, eta nire ustez epaileak, Valencia Caballerok bere erabakia hartua duela. Hala ere, azken hitza behar dugu. Guk ere, agur esateko, guk ere, erantzun ofiziala behar dugu. Baina, armailak ikusita, jendeare badoa, jarraitzaileak beren lekuak dagoeneko utzi dituzte, bien bitartean, partiduko jokaldiak ikusten ari gara, azken penalti hori Santosek egindakoa, berdintzeko gola egin du Venezuelako aurlariak, eta ez du txapelik emango gaur Juan Martínez de Irujo pilotari handiak, txapeldun handia,
gaur bere familiarekin etorri da Barakaldoko La Cesarre futbolzelai honetara. Ikusmin handia sortuz, jarraitzaileak ere argazkiak eginez Irujorekin lanera ekarri dute gaur pilotari handia, baina ezin izan du ez. Behar bezala bere lan hori egin ezin izan dio txapela inori eman. Eta Iñaki badirudi hemen ikusi beharrekoa amaitu egin dela, Hemen taldetako ordezkariekin hitz egin da, inorrek ez dakiz pasatu den, epaiek alde egiteko erabakia hartu dute, antolakuntzakoek ez dute ezer esan, jendea joan da, jokalariak joan dira, eta partidua amaitutzat. Eman da, beraz, badirudi Euskal Herriko lehen txapelketa honetan, 2 txapeldun izango ditugula. Eta antolakuntzatik esaten digute epaileak ez duela aldagelatik atera nahi, eta epailerik gabe ezin penaltiak bota. Eskerrik asko Jokin Etxeberriari bere lanarengatik, bera epailea dagoen leku horretara inguratu da eta esan bezala, esan digu bertan bera geratu dala dana. Partidu amaieran Atletikek 2, Alabesek 2, Euskal Herriko txapelketaren final honetan, garailerik ez, partidu polita ikusteko aukera izan dugu eta ezin ahaztu, Jaun Andreok, gaur Donostiako jaiak izango dituzuela gauean, ETV baten kate honetan, besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik, eskerrik asko Xabi, eskerrik asko Juanan, eta eskerrik asko gure lankide guztioi. Urrun arte ondo izan, agur!